Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon guztioi, zendu zarete irratsaio bat hasten denean bada beste dimentsio batera bidaiatzeko aukera ate bat irekitzen zaigu horrelakoetan. Bueno. Ino, mesedez, gaur ostirala da, baina ez da ostirala eta 13, A ber, nik uste dut atearen audio efektu hau gaurko lehenengo efemeridearekin lotuta dagoela. Ez, Inigo? Ai, efemerideen mundu hau. Alaxe da, bai, izan ere gaurko egunez jaio zen Everett Eugene Gowns Marshall, E.J. Marshall aktore eta irratisatari estatu batu barra. The Defenders eta The Bold Ones, The New Doctors telesaietan eta Broadwayen ere egin zituen paperengatik izan zen ospetsua. Gainera, The CBS Radio Mystery Theater saioko aurkezle izan zen 7 urtez. Saio guztiak lehen entzun dugun irekitzen den ate baten soinuarekin hasten ziren. Ba, ez dakit konturatu zareten, baina gaurko efemeride guztiak nahiko misteriotsuak dira, ez? Halaxe da bai. Imaginatzen duzue munduko leku ez ezagun batean uharte misteriotsu bat dagoela eta gaurko efemeridekin lotutako pertsonaiak han bizi direla? Efemerideen uharte misteriotsua. Aizue, danbor hauek ez dira Jumanji pelikulakoak? Halaxe da bai. Justo gaurko egunez, 1959an, Chris Van Allsburg idazle eta ilustratzailea jaio zen, Jumanji obraren sortzailea. Eta Jumanjin gaurko efemeridekin bezala, misterioa ez da faltako. Halaxe da, bai, badakizuen hor desagertu zen duela urte asko gaurko egunez? Zein? Amundsen! Ba, bai. Roald Amundsen, esploratzaile norvegiarra, Ozeano Artikoan desagertu zen 1928ko ekainaren 18an, gaurko egunez, hau da. Bere lehenengo espedizioa Antartikara izan zen, 1886an. 1903an, berak gidatutako lehenengo espedizioa egin zuen ipar-mendebaldeko pasaia zeharkatzea izan zen helburua, eta ondoren hego polora, ipar-ekialdeko pasaia, ipar polora egin zituen espedizioak lurrez, itsasoz, zein airez. 1928an ordea, espedizioaren batean bidelagun izan zuen Umberto Nobile desagertu egin zen, eta Amundsenek erreskate talde bat osatu eta bilaketan lagundu zuen. Baina bere urregazkina ekainaren 18an desagertu egin zen. Hona hemen beste gertakari misteriotsu bat. Gaurko egunez 1886 George Lake Mallory jaio zen. Mallory mendizale eta eskalatzaile ingelesa 1924ko ekainaren 9an desagertu zen. Andrew Irvinerekin Everest igotzen ari zela. Oraindik ez dakigu gailurrera iritsi ziren ala ez. Ofizialki Edmund Hillary da Everest mendire igozen lehenengoa, baina agian Mallory igozen lehenago.
ezazu nire mendira, aurrezadan bidea, askatu nadin zure loturaz, behar dezadan airea, ez nadin izan jainko lurtiarra. Ez duzu sinistuko, baina gaur bezalako egun batean, 1928an, Amelia Earthek, hegazkin pilotoak, Atlantikoa gurutzatu zuen hegazkin batean. Hau lortu zuen lehenengo emakumea izan zen, baina kasu honetan pasajero moduan egin zuen. Baina gero piloto referente batean bihurtu zen. Amelia Earth munduari bira hegazkinez ematen saiatu zen, baina helburua lortzeko gutxi falta zitzaionean, bere hegazkinarekin batera desagertu egin zen. Howland uhartearen ondoan hain zuzen, eta bere gorpua desagertu zen. Howland uharte ondoko itsasoan. Aizue, Amundsen, Mallory, Amelia Earhart, aze misterioa. Agian Amundsen etzen hil eta bere hidroabioia gure uharte misteriotsua iritsi zen. Eta agian Mallory Everestera igo zen eta gure uhartera joan zen deskantsatzera. Eta Amelia ere bere uharte horretara iritsi zen. Edo agian gure uharte misteriotsuak izena dauka. Eta Santa Elena irla deitzen da. Eta Napoleon Bonaparte han hil zen. Alaxe da bai, Napoleon Bonaparte Santa Elena irlan exiliatu zen, gerra galdu ostean. Eta gaur, 206 urte, hain justu, hori gertatu zenetik betetzen dira. 1815ko ekainaren 18an bukatu zen Waterlooko gudua. Waterloo! Ekipo, badakizue gauza bat, bakizuek gaurko data misteriotsuan ez direla bakarrik pertsonak desagertzen? Objektuak ere desagertu dira. Hala da, bai, 1977an Monterrey Pop jaialdian, festivalean, gitarra bat sutan jarri puskatu eta desagertu zen. Jimi Hendrixen eskuetan gertatu zen guztia, edo agian esan beharko nuke Jumanji Hendrixen eskutan. Badaude batzuk hil ondoren desagertzen direnak. Hil ondoren, zer esan nahi duzu horrekin? Maizuk ezagutzen dituzu El Gordo y el Flaco gizena eta flakoa, ez da? Bai, noski. Gaurko egunez, 1981an jaio zen Mae Bush aktorea, El Gordo y el Flaco, edo gizena eta flakoaren 13 pelikuletan hartu zuen parte. Eta bitxikeria bat, hil ondoren bere gorpuaren hautsak 25 urte baino gehiago egon ziren ahaztuta Chapel of the Pines krematorioan, inork ez zituelako erreklamatu. 70ko hamarkadan, El Gordo y el Flaco, edo gizena eta flakoan, fan klubek hautsak eskatu zituen eta ordaindu zuen berari omendutako funerala. Baina, eske ez dakit nun gertatu zen hau? Argi dago, gure efemeriden uharte misteriotsuan gainera uste dut badakidala nola deitzen den irla hori. The Tropic Island Ham. A ber, Inigo, baina nondik atera duzu uharte hau? The Tropic Island Ham abesti berezi hau Paul McCartneyrena da. Eta gaur, 1952an jaio zen Paul McCartney. Dena daukago hemen, denak daka lotura gure Irlan. A ber, entzun ondo, Archipielagoa deitu beharko geniak.
Nik uste dut argi daukadala nork sortu zuen gaur uharte misteriotsua. Bakizuen nork sortu zuen? Jose Saramagok! Gaur 11 urte bete dira Jose Saramago zendu zela. Idazle handia eta 1988ko Nobel sariaren irabazlea izan zen. Eta hemen txeduzue, Saramagoren hitzekin eta Luis Pastor eta Pasión Begaren ahotsekin egindako kantua. Erguma rosa, un corpo y un destino contra o frío da noite que se atreve e de saiva de rosa e do meu sangue construo perenidade en vida breve. Ergo unha rosa e deixo e abandono quanto me doi de mágoas e asombro. Ados, Mai. Argi dago Saramagok baduela zerikusia gaurko efemeride guztiekin. Baina gure uhartearen sortzailea dela diozu, eta hori nik ez dut harrapatzen. Saramagoren obra ospetsu bat, Allangada de Pedra da, Arrizko Baltxa. Bertan, Iberiako penintxula kontinentetik banatzen da, eta uharte bat bihurtzen da, ulertzen. Eta hori bakarrik ez, Saramagok beste obra berezi bat dauka. Uharte ezezagunaren ipuina. Uharte ezezagunaren ipuina. Ulertzen duzu orain zergatik uste dudan Saramago dela uharte horren sortzailea. Uharte ezezagunaren ipuina. Ze kurioso. Gaurko saioan ipuina ezezagunaren uhartetik datorren gonbidatua daukagu, Jose Mari Karrere. Eta seguru Jumanji partera batean aspertzen den bidaiari handia ere izango dugu gurean. Josu Iztueta. Eta itsaso guztietan ibilitakoa den gure tribuaren jakintxoarekin hitz egingo dugu. Kontxita Beitiarekin hain zuzen. Galdu altzarete gurekin uharte honetan, gauza bat esan behar dizuegu ekainak 18 ditu gaur, eta ostirala da ongitorri guztioi bigarren kafera. Zuekin Jaun Andreok, Amaia Resende Egiluz Anderea. Kaixo. Eta zuekin Jaun Andreok dagoeneko Frantziar lurraldetan da Bresten datorren larun batean abiatuko den turraren etaparen atarian. Mai Gorostiaga Roseti orainik motuan edo probak egiten dagoeneko, Mai? Arratsaleo motorra berria proba. Atzen tur herri horretan parte hartzeko. Hor zierto ekipo gaur André Liduc uendala 31 urte hil zen. Frantziako tur irabazlea 30 eta 32. Egon zaitezte lasai, laizzer berreskuratuko du konexioa Mai Gorostiaga Pozorekin, Mai Gorostiaga Roseti Pozorekin, baina dagoeneko abiatuko den tur hori kontatzeko probaketa lanak egiten ari da. Eta non da Goiuri ez eizarandia? Goiuri ez dago gaur, jai eskatu zuen. Da joan da. Ni inigo asentzilurri denaiz. Eta gaur, bigarren kafeak 227 ditu ekainak, 18 arratsaldeak 4:14 minutu eta gu hementxe 3 gara, baina Laizter Josu Iztuetarekin 4, zuekin gozatzeko ongietorri bigarren kafera. Quiero intentar vivir
al estilo mediterráneo. Quiero intentar vivir sabiendo que estás con alguien, mientras arrojo el corazón desde el puente de los sonámbulos. Y pienso en tomar algo fuerte y en lo mal que me porté contigo. Quiero sobrevivir en el mundo del espectáculo. Quiero dejar de sufrir por mucho que te duela. Una película de terror, el parpadeo de los semáforos. Sonaba en el taxi de vuelta la balada de un depredador. Ya no le sacas la navaja a cualquiera, estás contenta. O solo es la primera impresión, puede que me mueva. Quiero dejarme ir al estilo mediterráneo. Quiero cruzar el país mordiendo las estrellas. No me desvela la ambición y nunca supe cómo explicártelo. Soñando despierta. Arratsaleko 9:17 minutu eta bai, hementxe jarraitzen dugu zuzenean zuekin Naiz Irratiaren sintonian, bigarren kafean eta maite duten tarteari heldu behar diogu. Amaiar esan degiluz pres balin bada, berasiko da, nola duzu, bai, ondo daukazu Josu Iztueta enkuadratuta zula sai dagoneko Josu Iztueta ikus dezakegu gurean. Baina Amaia, zeina zure maite dut, Ba, nik maite dut zuekin zerikusi handia dukan zerbait. Gaur bazkaltzera joan gara, eta bazkalostean sortzen dira batzutan mainguru, elkarrizketa, ideia truke oso politiak, eta maite dut horrelakoak gertatzen denean, eta joan nahi ez duzunean, gaur saioa genekalako, eta etorrin bergenun, ez zeun besteik, baina gelituko nintzakean orduak, eta gaur horrelako bat gertatu zaigu guri, eta pila bat maite dut. Josu Iztueta, arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon. Zina zure maite duta? Ze maite du Josu Iztuetek? Ba, ona iritsi naizenean, aizineten hainbat esploratzaile buruz hitz egiten, eta nik maite dut areago zer dagoen ez dakien jendea. Osea, hoie dia esploratzaile eta hoie dia hainbat jende jakin gabe ez da itzuliko ziren ere aurrera egin zutenak. Gero sakonduko dugu euren bizitzetan edo ezaugarri horietan, ez? Bidaiatzea jakin gabe bestaldean zen dagoen, eta baita, bidaien atzean badago delako moduak, hegaldietan high class edo premier class dagoen bezala eta turista modua dagoen bezala. Zoritxarrez bidaiatu ere egiten dugu batzutan privilegiatu xamar askok, eta beste eta zere hitz egingo duku noski. Oso da litekena Galen Arezazpi Goiuri Ezeiz Arandi izatea, eta oso da litekena gu entzuten aritzea. Banik maite dut oraintxe amaitu den kantu hau, Puede que me mueva, Kike Gonzalezen berriena, batek erreferenteak bertaitu eta niri musikatik, Kikek asko eman dit, eta maite dut, ez dizuet ukatuko, eta gainera ukatuko banu ere, etzen idateke sinistuko, beraz, hori nik maite dudana, hori da nire gaurko maite duta, baina Mai Gorostiagak ere,
Berea, mai Gorostiaga, zenbait duzu zuk? Bai, nik maite dut, ez gaizki interpretatu eta ondo hartu, baina nik maite dut green pornoa, porno berdea. Oi, Umatxo maitia. Bai, hau zertaz, denok da, ai ama, ze putzuan ari zara sartzen guain, mai, mesedez, a ber, azalduko dut. Green porno, laburmetrai batzuk direla Isabela Rosselinik egindakoak, guain dala arte desente. Gaur, justo, 1900 eta 52 urtean jaio zen Isabela Rossellini, beraz gaur bere urtek. Eta izugarrizko lana da, laburmetraiak, uste dut YouTubeen eta saretan aurkitu ditzakezue kapitulo guztik, nun parodiatzen ditu sexu harremanak animalen artean. Eta parodia horren arabera, gizakiuk daukagu modu ezberdinak, metaforikoa, oinarritzen animalietan. Oso interesgarria, ez baleena, marraskillok, itxasaldik, hamsterrak, bera mozorrotzen da, Isabelak, eta kriston parodia egiten ditu analizatzen sexu harreman ezberdinak, joera ezberdinak, modu ezberdinak gauzak egiteko. Super interesgarri, super komikoa, feminismo puntua atekin oso interesgarria. Ez dakitzen bat kapitulu inzitun, eta gero gira mundial bat itzin zuen, espektakulo bat sortu zuen antzeslan bat, sketch honenekin edo, menu degustazio bezala. Eta izugarriz arrakastatxua izan zen, nik ezagutu nenean, ikerketa bat egin nengoenean antzeslan baterako, gitu nintzen enamoratuta Isabela Rossellinikin eta bere lenarekin, beraz maite dut Isabela, zorionak, eta maite dut green porno, porno berdea. Penis will break off. You would get stuck in her vagina like a cork in a bottle, but you would prevent other males from mating with her. Guk ere maite ditugu, mai Gorostiagaren mai Gorostegiak, mai Gorostegikeriak. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Netflix. Jo, esan duzu Gorostiagakeriak eta begira zer dator, Netflix bat. Amatxo maitia. Tori, Gorostiagakeri bat. Netflixa datoz, badakizue Netflixak zer diren, pentsatuko duzue, hauek dislexikoak dira. Fake news esan beharren Netflix diote, ez, hain justukoak ezkara. Bueno, bai, batzuk justu xamarrak, baina bezerako ere, ez. Kontua da, mai Gorostiagaten ari ematen dio la buelta, baita buruari ere. Batzutan aurrera begira dago, baina begiak atzean ditu, edo alderantziz, zerebroko bi hemisferioak gurutzatzeko gaitasun ere badauka, eta horrelako gauzak. Eta orduan egia eta gezurraren artean sortzen duolako, ez dakit elkartze xelebre xamarra, mai. Ba hoxe, gaurkoa, hortxe dijoa, bueno, ikerketa lanean ibili naiz eta okerrez banago, gogoratu, esango dudana gezurrutxa dela, horrek ez du esan nahi barrun egiritxoren bat edo izango dula. Gaurko izean albiste zoragarri bat iritsi ze WhatsAppez eta albiste guztitan Pedro Sánchezek esan du, ekainak 26tik aurrera maskarilla ez dela beharrezkoa izango kanpoaldean, en exteriores. Kanpoaldean ez da beharrezkoa izango maskarilla. En exteriores. Korektatuko dugu berriro, zuzere, ara bai Gorostiagarekin, en exteriores? En exteriores ez da beharrezkoa izango eskerra guain motoran argiko entzungo diazue. Baina, segundu bat, mai Gorostiaga zen labik ere badu azken orduko esateko. Aloro, labi guantxe bertan sartzen ari da biltzera. Baina, a ber, aloro, zer erabakiko dute labin? Ui. Behingoz, hause da Nick Fiusa, behingoz, Urkullu kaso egingo du Sánchezi. Baizea. Ez du protestatuko, ez du ezer esango, ez du matizatuko. Esango du, arrazoia daukazu Sánchez. Hemendik aurrera, Euskadi barrukaldean maskarilla. Euskadi kanpoaldean ez. Egia, ala gezurra, begien artean, zurra! Konta, beti gezurrak esate, gatzetu inor sinisten. Beti gezurrak esate, gatzetu inor sinisten. Kala
guk dagoeneko arratsaleko 4:24 baditugu, atzean utzi ditugu gure sarrera, atzean utzi dugu gure maite duten tartea, atzean utzi dugu gure Nakefuse tartea, eta oraingo Jure zeizak dio, zein da galenare zazpigo, Jure, ezkaitzazu nahastu. Badaki guzu zaudela hor bestaldean baino, nahi genuke kontatzea, nola sentitzen den norbait, egunero estudiontan egon, eta bapatean, kanpotik, urrunetik saioa entzuten duenean, zenik hori bizi izan dut, baina nahi nuke jakin nola bizi duzun. Nik ez zen eziten gaizkini. Konta, beti gezurrak esate, gatzetu inor sinisten, beti gezurrak esate, gatzetu inor sinisten. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Etxeren munduaren amaiera konkistatzen kantu hau behin baino gehiagotan erabili dugu hemen gure bidaiariak datozenean. Zakigulako, dagoeneko konkista hitza ere erabiltzea egokia ote den, baina munduaren amaiera edo munduan ezagutzen ez dugun beste zer edo zer horren bila joatzeko joera izan dute askok, eta horietako batzuk gurean izaten ditugu tarteka. Eta lehen ere Josu Izuetak esan digu, maite duela, aipatu ditugun, ez dakit, espedizionista horiek, ez dakit, munduaren beste gune horiek ezagutzeko joera izan duten horiek hartu dituzten ausardiak, arriskuak. Eta, gutxi gara bera, hortik hariko gara, baina hortik bueltaka ere badira, ñabardura asko, eta pentsatzen dut autokritikak egiteko aukerari izango dugu, eta gustora egingo dugu gainera. Josu, arratsaldeon berriro. Kaixo berdin. Aipatu ditugu hor, hainbat eta hainbat, gaurko egunez bidaiak abiatu, jaio, hil, desagertu, diren, konkistatzaile hobe horiek, mundua konkistatu ezagutza konkistatu nahi zutenak, matiz hori ere, ñabardura hori ere garrantzitsua da, eta horratzean badagoela, sardia erabatekoa, eta neurri batean beste ongan ere horrelako eskuzabaltasuna, jende horrek egin bere gogoz egiten zituen, baina asko ikasi dugu horrela mundua ezagutu nahi izan duten horiengan, eta beti ere argi utzita ezagutu dugun hori jatorrizko ezagutza bat zela, nora iritsi eta han gertatzen zena, norbaitek ezagutzen zuen dagoeneko guri kontatu digute ondoren, bidaiari edo esploratzaile hauek ez. Nik uste hori arlo guztietan egon dela, medikuntzan, teknologian, denean egonda aintzindarien bide hori. Aintzindari batek ez daki oso ondo bueltek izango duen, laborategian egiten ari dan probat lehertuko zaion. Hoiei eskera geratu dugu kasko, gugea imitatzaile, kopiatzaile, iaia beti buelta aseguratuta daukagun kapritxosak. Ni gaur honet hori naiz, ez dekin oso ondo zertaz hitz egin da horregatik inigo esan diote, ni gaur galdetzeko beto neo kontatzeko, baina baita viajetik etorri berria, eta Amerikatik, eta dure esate, aprobetxatuko eta gara nik ere galderak egiteko. Gauza kuriosa gertatu zait gainera, Ertamerika burura torkigunean gauza asko daude, Ertamerikaren inguruan kontatzeko, herrialde asko, eta herrialde bakoitza egoera oso ezberdinetan, egoera politiko, sozial eta ekonomiko oso bestelakoetan, baina kuriosoa da, egoera horren ardura edo lotura duen herrialde batek, Estatu Batuek, izan dute, Kamala Harrisen bitartez alako bisita zerrenda bat Ertamerikatik. Hain zuzen ere, eta lehenkoan aipatu genuen saioan, zu bazinen Amaia, Goiuri eta ez dakit Iñakirekin ari ginen, asteartean? Asteartean, ez dakit, horako saltxe auki dugu azken aste hauetan. Iñakekin, bai. Eta aipatzen idez, Kamala Harris ibili da bertan, hain zuzen ere, mezu bat edatuz, eta da, ez zaitez etorri Estatu Batuetara, ze bueltan botako zaituztegu. Eta horrek ere sortu du, alako mine, Kamala Harrisengan, espero zelako, akaso beste diskurso politiko bat, edo beste sentsibilitate bat, Bidenek ere gauza bera esan dut inor, ez da berarekin sartu. Egia da, baina Biden gizon, zuri,
heldu, privilegiatu bat da, Kamala Harris ere privilegiatu xamarra da, baina ez daztu behar afroamerikar jatorriko eta indiar jatorriko gurasoak ere badituela, eta akaso migrazioarekin beste sensibilitate bat eskatu beharko geniokela berari ez. Eta jo zurekin gaur ariginela esan didu, begia da, batetik hemen esploratzaileak baditugula ezagutza hori ekarri digutenak, aitzindari izan direnek, baina hemen hausnarketa bat abia puntu. Bidaiatu dugunok, eta Josuk asko egin du, besteok ere zertxo bait, ezen beste, zoritxarrez, privilegiotik egin dugula. Eta nik aukera izan nuen, aurrekoan kontatu nizuen, eta entzuleren batek akaso gogoratuko du, migratzaien jangela batean, hainbat Hondurar, Salvadorreko, Guatemalako migratzaiekin aritzeko, eta eurei laguntzen zien emakume talde zoragarri batekin egoteko, eta bai, noski, empatia garatzen duzu, baina jende horrek tren zorigaitzeko bat hartzen du eta arriskuak hartzen ditu, ikaragarrizko arriskua bizi du, ezin duelako hegaldi bat ordaindu estatu batutara iristeko. Eta nik Mexiko iparraldetik etxera 5 hegaldi hartu nituen bat besteren atzetik. Eta horrek ere, zure tokian jartze zaitu nola baitez, bidaiatzearen gorazarre hori ere batzutan, kontraesan ere bihurtzen zaigu. Eta pentsatzen dut Josuzuk ere, batu dugu, egia da, saiatu garela, edo akaso, zuek sortu zenuten bide hortatik gero bidaiatzen saiatu garenok ere hartu ditugula intzat, ez? Baizuk, gero gazteagoa den Angel Cuerdok, agurtzanek, emandako ikaspenak, ez? Juan Bardela lekuetara errespetuz, Juan Bardela lekuetara ulertuz zuzarela atzerritarra bertan, eta bertan zer dagoen, baina hala eta guztiz ere kontraesan horiek batzutan sortzen zaizkigu, eta zuk ere biziko zenituen, ez da Josu? Dudi gabe, zaolako gaietaz hitz egiten dugunean, nahin modan dagoen interpelatzen gaitu, ez, hitz hori, ez, egesa baita diskus eukitzen teoriak aideratzen eta oso zaila baita koherente izaten, batez ere olako gauzetan, bai eta bai ni eta bai hemengo asko bidaiatzen dugu, kuriosidadea jakin mina kapritxo olako, ni asko ibili naiz oporretan batzuk eakutsi nahian, eta ibain area ju naiz, Ertamerikara, ez dakit, Tokiora di joan kirolari bati erreportaia egitea, ez? Pentsatze absurdo izan liteken hori beharrak bete gabe, oinarrizko beharra bete gabe dauden leku batean, ez? Guguaz, bisitan, gero batzutan kontraesanez beteta, saiatzen gara errespeto zibiltzen, pentsatzen dugu ere guri eskerango batzuk, xoxa batzuk ere ateratzen dituzela, edo taxistak edo jateko tokian eolotako leku eskaintzen digunak, baino beti privilegiotik, beti hemen askotan aipatu. Bai, askotan. Den munduko 110 aberatsena garela, naiz eta iruditu ezer ez daukagula. Eta lehen esan dugu, esploratzaileak eta etzekiten zetopatuko zuten Egopoloan, Antarktidan, Pasoen noroesten, eta orain berriz, migratzaileek ezagutzen dutena ondo da, beraie daukaten errealidadea, gerra gozea, beldurra, bortxaketa hola, eta ezagutzen dute beha bizitzen dutena, eta amesten dute junei duten lurraldea. Hango berri badaukate. Esploratzaileek ezagutzen hango berri zan, ostertzean zegoen zerbait, euskalo zer, okerragoa igual. Baina hauek, inpernotik atera doaz, da inpernotik ateratzen dan batentzat, purgatorioa ona eta zerua ja beste zozer ez. Eta hor dago zalantza gure, ez dakit, beti esate, gure izan ginean migranteak, eta gu ez, gure aurreko batzuk eta gure bagea migrante paso leku ez, eta baina gero ni, hori goin ikusi berri dezu ez, bada, eta Amerika bada hola, Ipar Amerika da, Kanada estatu batuak Mexiko. Eta gero, Erta Amerika egiten da enbutu bezala, ez? Baina bitxia da, beharrak bultzatzen ditu enbutuko leku estunetik Mexiko aldeko zabalo horretara. Eta gero eta gauza zailagoa dauzkate, ez? Dibidez, Hondurasetik joan batek, beste baten lurraldetik pasatzen denean ditu lehenbiziko zailtasunak. Eta gero Mexikora iritsitakoan hangoak eta. Pixka da, zailtasunaren eskala bat bezala, ez? Eta izorratua dagoenak ez du esan nahi beste bat izorratuko ez dunik. Hori ere oso unibertsala da. Eta horiak gizakiaren miseri guztiak azaltzen dira ez. Zoritxarrez hori aipatzen zidan nango emakume batek, Irmak entzun genion lehengoan saioan, eta esaten zuen
hori ez, berak elukela nahi, bere seme bilobe entzate horrelako egoera bat, ez dakila zergatik onartzen duen gizarte mexikarren zatitxo batek, hauziak esate aldera, datozen horiek gaizkileak direla, bortxatzaileak direla, errealitatea oso bestelakoa da, eurak di askotan bortxatzen dituztenak, kolpatzen dituztenak, tren horietan istripuak jasaten dituztenak, narkoaren gerraren ondorioz dagoen gatazka ez dakit, sozial eta militar hori adarrez beteta dago, eta adar horiek ere oinarri ekonomikoa behar dituzte, eta orduan edo zerrek balio du ez. Eta zin gogorra izan daiteken bidea, migratzaile horientzat, orduan emakume hauentzat jaten ematea zen, eurak nolabait goxatzeko zerbait ez. Eta horre bada, egoeraren arabera, bakoitzak bizi duen arabera, zenbateraino empatikoak izan gaitezken, ez? Guk esaten dugu, gure migrante izan ginen Euskaldunak, bai, baina Euskaldun migrante askok gose gutxi igaro zuten munduan zehar, Egi guzti esan barbalin bada Euskal migratzaileak ondoren botere ekonomikoa okupatu zuten. Gaur egun, nik lehenguan aipatzen dizuen, Torreon hiria bera, Euskal enpresari batzuk osatu zuten, eta hor Arozena tarrak bereziki garrantzitsuak ziren, eta Arozena jauregian dago, Arozena fundazioarekin, Euskal kultura bertan dago, bai, eta zutenekin esan nahi, eurek gizarte hori kolpatu zutenik. Baino, bai, gure migrazioek, egia da, hemengo gosetik iesi, han jana, abegitasuna, eskuzabaltasuna aurkitu zutela. Eta aldiz, gaur egun bizi ditugun krisi migratoria hauetan hori nekez topatzen da, ez, oso dago gorra. Pentsatzea, etorri dela, ez, Estatu Batuetako presidentordea esatea, atzaitezte etorri, nola ezkara joango, goaz iesi, lenguan, antopatuenen mutil bat, dagoenekoan bizitzen ari da, 3 emakume horitako batek bera hartu duelako etxean, pentsa, zenbat mila migratzaile igaro diren jangela hartatik, ni nintzen 3-4 egun haietan, 80, 100 pasatxo igaroko ziren, eta oso garai moteletan dira, beraz, milaka eta milaka, pertsona bat bada, Joel izenekoa, emakume horitako batek hartu zuena bere etxean. Mutil gaztea, izu, zintzo bat, eta arekin erizketan ari nintzela kontatzen zidan, esaten zidan, konturatu nintzen momentu batean, edo auzotik ies egiten nuela, edo auzoan mara batean murgiltzeko beharra banuela, eta hortik aukera gehiago nituela, eta bai, bidaia hontan hil ninteken, baina bestela ere hilko nintzen ziurrenik, eta erabaki nuen arriskuri onartzeaz. Horrelako simplea da, errealitatea. Alegia batzutan gudetaz ari gara, Siriatik edo beste Europatik gertuago bizi ditugun krisi migratoria hauetan, ez, gudak edo guda ostea gutzitako egoerak, baina arrazoiak mila dira, eta beti dute zer ikusia ziurtasunarekin, segurtasunarekin, askotan gosearekin baino gehiago. Nik uste krisi migratorio, gosearen inguruko krisi migratorioak ere atzera geratu zirela, gaur egun jendeak eriotza saietsi nahi du, eriotza nahi du atzean utzi. Eta eriotza atzean utzi nahi duen jende horri esaten ari gara. Hemen, eta han, ez zaitezte etorri. Eta horrek sortzen duen erustez ez, bidaiatzearekin, bai, holako kontrasan potoloa. Eta ez dakit nora iritsi nahi dudan ere, hausnarketa bat hor dagoena, eta ez dakizu esondo zer sordezaken. Baina hor bai laguntzen du pentsatzeak badagoela jende ona, eta badagoela jendea migratzaile horiek errespetuz tratatzen, jende hori laguntzen, hemen izan ditugu Zaporeak proiektuko lagunak, hemen izan ditugu Aitamari itxasontziko proiektuko lagunak, eta beste bat jende ez, euri laguntzen, euri zeharka laguntzen, badira, Amerikan horrelakoak, baina dira, bai, niri behintzat sortu dit, ez, bidai honetan, bidai honetatik bueltan, eta uste dut Josu ere ados egongo dela, ez, bidai ororen bueltan, badago zerbait hor barruan mugitu dena, eta zalantzak, eta kontrasanak, eta minak, eta sortzen dituena, eta niri hori sortu zaitez, koño, ari gara goiten mundutik bueltaka gertatzen den bitartean, ez. Eta zerbait muitzea azkenean deserosoa ere bada, ez? Deserosoa zen, esatez, ni etxera banoa, hemen kezkatuaren egindet, eta ea etxean zer egiten dudan bihar. Zurezko dutxatu, azopa garbitu, eta antzera segitu. Duda sortzea, o zalantza kezka sortzea ona da. Ez sortzea litzateke txarra, ez? Ezer ez sortzea, ezer ez sentitzea. Diri galdeziaten, zuri berdintza izu? Ez dakite, ozer ez, zuri berdintza ez. Ni nahi det sentimentuak, emozioak mugitzea, ez? Gero hien nola kudeatuko ditudan. Hoi da arazoa.
Zenbat implikatuko nahi zen, ez? Tolosan ere, janari bankua, eta hainbat jende batzutan, ez da inbeste ere, baino batzuk asko, gutxi batzuk asko mugitzen dira. Eta gero, iriste zaizunean zure kezkat, eta zuk zer, eta hemen oain gauden estudiontan ze koltsoi batzu botata gauetan emango diegu aterpea kalean dauden 10 lagun, eta zu beste lekua daukazu, furgoneta bat nik, eta hori utziko niokenik ez dakizein, eta jazte zaizu zure implikazioaren momentua, ez? Eta ni, agerakoekin hageman ditut, edo inoiz egon ginenean Belgradon, eta neguko arropa ematen, Bosnian gerra janaria ematen da, Belgradon gertatzen zen, Afganistanetik ieskazetorren batetzen gaizkile bat, antzan, bera herrian horbeitek goizean esnatu zuen etxean armatutat esan zion, gurekin zato zebakatuko zaitugu. Beraz, talibanek egun izan baliz, bizimodoa konpondutekiko luke, seguru asko. Jatea eta hori behintzapaita odunarek ies egin zuen. Baina ies egin zuen, da gero hemen gaizkile bezala ikuste, hemen Europan diotez. Eta nik, analizian o diagnostikoan uste koinzituko genula, baina soluziotan ez genuke asmatiko, ez da hemen gaudenok ere. Ze hemendikan ateatzen genean, gerosio, igual batzu bokailua jateko gatuta gode lagunekin, eta besteak beste zozak. Eta seguro asko gaur etxeko ateare bakuitzak gurea itxiko dugu, eta gure hoia esatuko, seguro asko, ez? Todun, oso hotze zaizu hori. Seguro asko eta atea itxita seguro. Seguro asko, seguro. Todun hotxe, korapilu etotzen zaizu beti gora, ez da giraino, eta itzeiten duzu ahotik, baino gero txegatzen zaizu digestio inezin bezala. Bueno, ezingo ginateke bizi erabat angustia batean, ez? Baino, gutxienez tarteka, kanpoan ibilita konturatu, ez? Nun gauden gu, eta zer egin dezakegun, ez dakit, esate zuten Belgradon ere zeba, janaria arropa, ez gu behar dugu justizia, eta justizia da initz zabala, ez dakizula oso ondo nondikan atera, ez? Eta garestia, ze jana eta arropa erosi egiten da, baina justizia. Edo eman guri sobratzen zaiguna, gehienetan. Gauza bada kostatzen duen ematea, eta beste da sobratzen zaizuna ematea, ez? Baina, hor dago, egon gaitezke hemen egunak programak hitzeiten. Konpontzen ez daki, baina hitzeiten horri buruz. Horretik galdetu nahi nean, nola ikusireken hori, ez? Eta Amerikani desente biliginen gularo eta 15 aurrea, eta gerrate zibiletatik ateratako herrialdeak zian, Nicaraguan eta Guatemalan, eta dana elkartzen da gero, ez? Goxea, espada, lapur eta marak, biolazioak, herrialde berean dana, gaizkile mota guztiak konzentratuko balia bezala hango egoeran. Gero, bestaldetik oso bitxia da, niri bitxia ez dakit, gaitza egiten zaitez, gehiena dia, adibidez, Saharako basamortuan dagoen mafiosoa, ez da, gaon furgoneta baten hartuko ditunak, 100 lagun eta gurutzatuko ditunak, dia biktima bezain musulman adibidez, ez? Kasu hortan. Dia fededunak bere fedearen jabe edo dena delakoak. Eta Ertamerikan ere berdin. Hango mafioso maratako eukiko du gurutze bat atuatuta besoan eta Dios mío, eta Jesusito, eta hola. Diosito. Eta Diosito zure alaba bortxatuko dut, ez? Da, esate, ostia, erlijio guztietako jendearen gauza batzuk amankomuna da, erlijio bat ez da ezerren garantia da, alderantziz esatezu, horrexegatik nik ez dut, horregatik nahiz apostatez, ez da ezertan siniste, mentzat erlijio kontutan, esate, baina bakoitza bere jainkoaren izenean nire mundu honetan historia gerra asko eta asko, bazutan goxeagatik, baina beste zan fedea inposatzeagatik, ez? Alde batea eta bestera, zen gaur egungo munduko mugimendu asko, gero euki ditzakete goxea edo nazionalismoa edo gauza gehigarriak, oso razismoa edo garbiketa etnikoa edo, baina, erlijioarena bitxia da. Ipatu duzu, Josu, galdetu nahi nian, Ertamerikan nola ikusi deken, da, esan behar nizun, ikuste, gertatzen dela, zaten ari gara oraintxe, Archie Rourke, hau da aborigena den, australiar atorrizko mutil bat,
pentsatzen dut bere gurasoen artean dagoeneko ja mestizajea sortu dela, nahasketa sortu dela, ez, eta harek kantatzen du bertako biztanleen jatorrizko herrien First Nations deritzen hori, noiz beta ere beli dugu kontzeptu hau, hoien alde, eta abesten du abesti bat lehen entzun dugu, Took the Children Away, umeak laportu zizkiguten, ez? Eta Australiaren adibide jarri nahi dut, Ertamerikara joan aurretik. Ziur nago jende asko joan dela Australiara, eta ez duela talka kultural hori, zapalkuntza hori, bertako biztanleen gutxiagotze hori, ia ikusi. Akaso iritsi da aeroportu batera, Ayers Rockeko aeroportura, Uluru izeneko harri esan nahiz beteriko harri hortaraino, eta hotel batean piztinarekin egin du bidea, eta esan dut, bai, hau bertakoentzako, leku magikoa zen, eta ondo, eta norbait eskalatzen dabil, eta eskalatzeko egiten den zulo bakoitzean zuloa egiten zaio, aborigen baten hariman, eta borroka hori irabazi zuten. Baina ez da ikusten, batek sineien egin dezake hilabete, eta guztiz anglosa joia den inguru bat ezagutu, han garai bateko, 17. mendeko, 18. mendeko Londresko auzo baten antze izan dezake ingurua topa dezake, eta ez du ikusten. Eta Ertamerikan antzeko zerbait gerta dakizuke, eta niri gertaz zitzaidaken, baldin eta espanintz interesatu egoeragatik. Salvadorrera itxi ginen, nahiko herri txiroa, nire ustez oraindik enuen ezagutzen Ertamerikan zegoen arriskutsuena, Honduras eta El Salvador ote ziren. Bueno, iritsi gara hartu dugu automobila, joan gara Kostaruntz, bertan surf munduko txapelketa jokatzen zen, handik ibili gara berri emaile, eta ingurua lasaia da, mariskoa jandezakezu, kamaroi koktela eta zebitxea, beruarren plater goxo hori. Itxasora begiratu, ondartzako zatu, jendea jatorra, jendea eskuzabala, ez jotan non dago hemen El Salvador. El Salvador hori bilatu egin behar da. Eta zure kabuz bilatzea zaila da, eta kaso ez da gomendagarri egia ere. Hiriburura itxi zaitezke, eta baian hiriburu atarian, hiriburen sarreran badaude hainbat zentro komertzial eta bestelakoak. Etan behar duzu zure tresna teknologiko ditxosozkoa, zehaztu zaizu hemen, bigarren kafearen laborategian behar duzun tresnatxo hori, eta joan zarela eta ez daukazu, eta han ezagutu duzu norbait, kontatu dizula pixkate goraren berri, politikari bate badute, jatorriz ere arabiarra dena, baino aita ezkertiarra, eta bera populista, eta diktadore bat ote den, eta ez den, eta esatezu, bueno, eta hemen nola kokatu zure burua, ez, eta azten zara, jende gehiagori galdezka, eta bar. Eta konturatzen zara, Ertamerikako errealitate hori badagoela, baina ezagutu nuen nik Mexiko iparraldera iritsi nintzenean, Guatemalatik ere igaro nintzen, Kamala Harris baino egun bat beranduago, La Antiguako hirian, hiri kriollo, kolonial, ikaragarri ederrean, eta han ere lagunak badituz eta galdetzen nien, eurek akaso beste gozatzuk kontatzen dizkizute, baina Mexikon bada El Salvadorko presidentea miresten duenik, eta El Salvadorren badirudi bere presidentea zea dala, ez, diktadore bat, eta kaso bada, ze egia da, botere banaketara bat suntxitu duela, eta bai, ezkerretik, bueno, Nikaraguatik galdetzen duzu, eta Nikaraguan sandinismoak azken urtetan zer egin duen aztertuta, denok ere gure ezkertiartasuna zalantzan jarriko genuke. Eta hau guztia gertatzen da, han, gero dago Belizeri buruz gutxi dakigu. Zer da Belizetarretaz. Ja, ez da gaizkiantza, edo Panaman, bueno, baduten han ingenieritza obra ikaragarri bat, eta horrek alako tekin ematen die batzuei, beste batzuei ezain beste, baina nahi kondo da, eta Kostarrika estikoak ikaragarri ondo daude. Pentsa, Nikaraguatarrak ez dira Mexikora joaten estatu batutara iristeko, badoaz Kostarrikara, eta Kostarrikakoak oso dira arrazistak Nikaraguarekin. Bueno, egoera horrela oso askar botatako honetan, hauxe da Ertamerika, ez? Nik ezagutu, jakin, galdetu, ahal izan duan Ertamerika. Banoa Mexiko irira, hori beste gauza bada, eta banoa iparraldera, desertura, Torreonera, eta han topatzen dut jangela solidario bat, jangela migratzaintzako jangela bat, eta han kontatu dizudan historia honetan, iesi da bien jende mordua. Eta El Salvadorren kostan mariskoa jaten ez duen, eta maretatik iesi da bien jendea, eta nik ikusi ez dudana. Eta nik uste bidaiatzeak askotan horrekin duela zer ikusia, ez? Begiratu egin behar da, harakatu egin behar da, jakin nahi izan behar da, dagoenetik aratago. Eta hor bada lotura bat lehen aipatzen genituen esploratzaile hauekin, ez? Dagoena ikustea erresa da, dagoenetik aratago ikusteak exigitzen du, akaso hain plazenteroak ez diren egoerak bizitzea, eta igarotzea dauzkezuen egun gutxi egitako batzuk horrelako jendearekin izketan,
Eta Hondurarrak hasen zaizkizu kontatzen nondi datu zen, eta zenbat bidai egin dituzten estatu batuetara, ura gainditu nahirik, eta ni egon nintzen, eta nik galdu ditut 12 lagun bidean, ez dakit non dauden, ez dakit bizirik izango diren, nora joan diren, ze batzuk lehenago nekatzen dira, besteak baino, eta itxoiten dugu urrengo trena, lehengoan kontatzen dizuen, trenbide ondoan lotan trenak esnatu eta ura harrapatzeko. Joder, Mexikoko trenbideetan dago, Ertamerikan, bisitari bezala, orokorran ikusten ez duzuna. Eta zorionez, Mexikon ezagutu dut, Ertamerikak iskutatzen duen hori. Eta uste dut, hor dagoela pixkat gakoa, ez? Eta horregatik Australiako adibidea. Jende asko joan dela Australiara, etorri dela, eta Australian bizi den jende asko ez daki aborigenen inguruan ezer. Eta, wow, flipatu itezu. Nik uste, zaletasunak batzutan erosotasuna bezala bilatu egiten dela, ez? Zugutezea zure mai jongo da zer gustokoa ikustea, zuguntza beste zerbait ikustea, ni beste zerbait, izaneteke natura, artea, dena delakoa. Eta gero, loiteko topatuko ezu normalean erosotasun pixka lotarako, ez? Baina, miseria ere bila jun behar da, ez? Miserian jaioz garenok. Ema dezu alegin moduko bat, nik egin izan duet, Europako hiri batzutan, Parisen, kalean lo egitea adibidez, ez? Kartoi batzuk hartu eta kalean lo egitea probatzeko zer dan, kapritxoz, kalean pare bat egun pasatzen egu horrian, ez? Eta, zuk ariketa hori egiten dezu, eta nik hori askotan egin dut, eta Ander Izaerrekin asko egin dut hori, ez? Ander Izaerrek bada historia bilatzaile, eta historia bilatzaileak polikenak ez daude, ez urruti ez gertu ere badaude, urruti ere bai, eta Ez daude agerian. Ez daude agerian. Minerita, potosiko neskuratuatzen junin behar dezu. Da minazuloan bezala, sartu egin behar dezu galerietatik, bertako jendearen konfiantza lortu, eta, eta gero, esan duguna, ez? Zure kontraesanak, hortxe irentzi zinik ibili, eta, behak azetaritza eta bidaia lotzen ditu, Balkanekin ibili izan du ginean, Groenlandian ibili izan du ginean, Turkian eta hainbat lekutan, eta beha olako histori bilatzailea da. Ez da, otarako behar duzu jarrera, ona, presarik ez, konfiantza, ere bai, ze geota aurreago olako historia baten sartzezaren neurrian gero eta segurantzitiko urruti honi, ez da, inu esan, etorri nirekin, alako uzotan, alako dago, eta jote zau zorta, eta ez, nik hor badaukate lagun bat etxean daukana ez dakizea, da, bazoa zarea, eta behiratzezun nundikan aizean sartzen, favela batean igual, Sao Paulo, eta azeza zure seguridadea zalantzan jartzen, ez? Gizu armakan eozein dauzkala niatzo, Bizkaian egon nintzen da, egon nintzen Urdaibai, noain hain aktualidaden dagoen Urdaibai, biharren gugein jenda hori. Baina gero, Bilbora jumen izan nun, elagun batzun gana, eta San Francisco nutzin nuen kotxea, eta nikan bultat eman nuen, eta goten datatik eta eskabarate biratzen nintzen, da, hemen ere, urrutira jungabe, badaukazu, herri gehienek gureak ere badu, jardina, fatxada, eta gero dauzka, atzeko patioa eta sotanoa. Jardina ikusten duzu, pasaeran. Patioa, joma duzu etxaren bestaldea, eta sotanoa, jetxi behar duzu norbaiten baimenarekin. Eta hori da gure mundua gehatu zaitezke, hori da zuen antzerki munduan bezala. Jendea ikuste du, oholtza igotzen zaretela, parra ginarazte zuela, ez daki, zerbait den inigo kontzertu batean, da zuetzen dut asko ezagutzen. Baina, zuk ikuste zu ordu tardiko espektakula. Juntzaitez, bi ordu lehenago, gauza probatzen, ez daki zer fokoa beste erori da, kortina ez daki zer, zu txalo zaparra da egin da bazoaz, eta hangatzen dira pringatuta beste ordu pare bat, hiru bat, furgonetak argatuta ez daki zer, eta igual beste urrengo goizeko behatzitan Sevillan kontzertu. Badauka bizimodu bakoitzak ikuste eztan alde hori. Eta nik uste, jakin behar dela, atea jo, atekoa ikusi, eta gero, espazaitu egon bihatzen sotanoa edo garajea edo patiora, irudikatu zer dagoenan. Dagoena, ikusi ez dezuna, seguru asko da, daukazuna, ikusi uzuna nio gogorragoa, ez? Gure gizartean, gizartea aberatze da, normalen gainera, aberastasuna badu ostentaziorako joera. Kanpo eder, ez? Eta miseriak ez du kanpo eder, miseria du barne miseri. Eta hor sartzen bazea hor, espeleologo lana egin behar da, ze mendia ikusi egiten duzu kanpoan, baina espeleologoak egiten du barrua sartu. Eta nik ez dut esaten hola bizi behar denik, baina hori ere tarteka espeleologo izan badezu, giza espeleologo.
bueno, berdin lagun baten egoera ere bai, ikusi jode, ostia, planta hona zeukako, planta hona zeukako, igual dauka, ez dakite, azken bolada txar batean. Zen muza, ondo, bale, ose. Zerbez hartuko jo? Bai, eki. Okerra guango baten bat, zerbez hartuko jo. Hoi da. Katoire bada bizirateko modu bat, ezen goginake norberaren zalantza bestaren beldurraren miseriakin, bueno, geu zulora eroriko ginak ez. Bueno, baina ariketo janik oso beharrezko ikustitutu, baina hemengo egoeran, ez da zer, ez da, labi beste okutamia da bat, ez da jo, ni batzuk atuko nituzke furgonetan datogen hasten, demango nituzke, bueno, ez da, Mauritaniara edo Hungriara edo beste leku batea, ez esati behi. Zer iruditzen zaiken, hau, probazaka, bera hauzen mozko gureaz, ze mierda klaseran gurea, ikusikuek beste batzuta. Bueno, hoi. Eta amaitzea aldera, Josu, akaso bai ere buruan sartu, kontrasan hauek pizten direla, eta osnarketa beharrezkoa dela, baina gero egia da batzutan kontrasan horietan ere relatibizatzen jakin behar dugula, eta guk egoera horiek aldatzeko dagoen gaitasuna ere mugatua dela. Eta adibidez jarriko dut, pixkat bizi dudanetik, bizi izan dudanetik. Hor bada, jangel hartan nintzela, esaten dizudan bezala, hainbat migratzaiekin izketan, ez? Izketan, hor ere badago prozesu bat, lehenen gurbildu, kaixo, ni hau naiz, eta handinator, eta, bueno, nahi nuke kontatu hemen gertatzen denaren historia, baina ondo baderitzo zue, argazki batzuk aterako nizkizueke, bai, si hermano saka, ez? Eta jozuen izenak esango bazen izkidate, zen nahi nizueke izena jarri, kontatzen dutenean ze gertatzen den hemen, ez? Eta, bueno, han ibili ginen, eta ikusten zuten, iban nintzen beste mexikar lagun batzukin, han etxe horrekin harremana zutenek, eta hartako batek eskatu zigun bakoitzari banan dirua, zehazki, autobus bat hartzeko ez dakin nola joateko. Eta horra ere bada, esatezu, bueno, nik diru hori badaukat. Ez da niretzat inbesteko esfortzua, $15 edo $20 poltsikotik atera eta mutiloni ematea. Baina egunero milaka igarotzen dira hemendik. Partxe hori jardezaket. Baina hor ere badago beste osnarketa bat, jakin barozu nuntzagoen, ze jende dagoen hor lanean, eta jende horrek zergatik egiten dituen edo ez dituen egiten egin bat gauza. Beraz, pauso bat atzeraman, xilik egon, ikusi, eta gero eurekin komentatu. Ze beraiei ere eskatu diete. Zure lagun mexikarrak, akaso ez dirazu bezaina beratxak, baina gertu eurekin alderatuta ez da. Eta erabaki dute, ez, €20 horiek erabili behar direla jana erosteko. Ez? Eta orduan zu galdetu hartu bera, kaso nik zerbaitetan lagun dezaket, han behartuten farolatxo bat, eta esan hau izango da nire ekarpen aleku ontara. Baina, hortara, ni joa, jakin behar duzu, zuk zeuk bakarrik, individualki, zure boteretsu pertzepzio horrekin, ez dagoezula inungo botererik, ez dagoezula inungo gaitasunik hori aldatzeko, ez? Eta indar kolektiboan askoz gauza gehiago egin daitezkela, eta hori errespetatu behar dela, ze oso ondo sentizintezke $20 poltsikotik ateratu autobus bilete bat erosita. Eta hor ere, zema sortzen diran, ez? Boteretsu garenok eta borondate honenaren bestaldean egolitezke, lehen esan dugu bezala, gauza batzuk universala dira eta pikareskare bada universala. Picasso kontatuko ditut hemen, bata Nepaleko Katmandun, nik emakume bat ikusi nuen, umeantzat, besotan zeukan umeantzat esne eske. Eta odun, bueno, diru pixkat eskatzezun, esnea zatzeko, eta esenan ez nahi bazu beste zozero, jateko mantzut ez, esnea hor erosi, supermerkatu bat atzamagak izan, apuntezu mutekin izan, ni behin, gertatu zitzaida, baina ezagutu nate. Kontua zen, emakume horrek, itezun, kanpotagari esnea erosiarazi umeantzat. Esne poteak, amargarren poteak ez du ume horrek zatzen. Supermerkatuakin konpentsatuta zion, aldiero, bere esne potea zehatze ziona, hola xeko. Askotan ez, baina batzutan gertatu izaten zetei, garai batean hemen, autobus geltokitan da jendea eskaleak eta egoten zianean, aeroportan ere bai, Madriden, tren geltokian, tienes 10 pesetitas para ir a Bilbao. Eta nik aldezinen, odun zeuden, esan liteke tetrabriko ez Don Simon erosteko zala, baina eskubidea izango luke hortarako ere. Eta galdetzen, pero te falta mucho. Eta esan, no, me falta unos 30. Bueno, pues ven conmigo al esto y compramos el ticket y vienes a Bilbao. No, es que ahora no tengo que ir. Beretzatik erostea zan bere negoziotxo ura izorratzea, beak ez zaukan Bilbora joan behar izan dez. Aztezea ezagutzen jendearen
bizirauteko baldin bada ere, Osea, ez da... Oi, eta kasu horrek ere zilegi egiten du, neurri batean. Eske hori kontua. Osea, azkenean esatezuka, nik 10 peste dizkot ematen, Don Simon esiko dako, nik jungo naiz Bilbora, han beste, osea, eta ja, burua, osea, Donostiatik Bilboko viaje hori, ja nahastu zaizu, ja, juntzaizkitzen, bai, bueno. Hori ere universala da, pikareska eta eskrupulo gutxi izatea, hori... Nei etorrez burua Sao Paulo aipatu zu antzerkiaren eta Augusto Boalen obra bat prestatu genuen, goen dela 15-16 urte, eta esaldi bat zegoen Murren Ponta de Faka ikuskizuna, eta hor barrun zegoen esaldi bat esaten, gizakik bi motiboengatik mugitzen garela. Bat zerbaitetik ies egiten, bestea zerbaiten bila. Eta zerbaiten bila dijoazen barruan edo bere buruan konbentzitzen dute zerbaiten bila dijoazela. Eta zerbaiten bila juten direna pentsatzute bere buruan zerbaiten egiten ditzela. Bai, lehen izan deguna maik dauzkan bi hemisferio horietan gatuko da. Olakotan ima da burua zentrifugatu, gero infusioa bezala utzi pixka dekantatzen, eta gero, atea ondorioak, ez dela. Josizu eta beti bezala plazerra da zurekin aritzea, eta gaurkoarekin denboraldia itxiko dugu, baina irailaren 20tik aurrera, bigarren kafeak aurrera jarraituko dumen naiz irratian, beraz, datorren denboraldian izango dugu, bidaiatzen jarraitzeko ordurako akaso bidai berriak ere proposatuko zaizkizu, eta jarraituko dugu kontraesan, buru zentrifugazio, eta gai guztiabekin, baina uste dut garrantzitsua dela, behintzat, gauzen inguran kontziente izatea. Hori ez da, bidai eta izatea da nola sentitu zea, eta zer topatu ezu, eta zer kontraesan sortu dizu. Eskerrik asko Josu, datorren denbora dirarte. Eta gaurko egunez, Nashua, New Hampshiren estatu batuetan, jaio zen Ray Lamontan, kantautore indie, folk, pop, erraldo jau, gazte xamar, baina urte asko daramatzana dagoeneko musika egiten, eta honek horrela izena du, I was born to love you. When I'm stone cold road, get me high when I need to. I was born to love. I was born to love. I was born to. Times were tough, made it through. We tasted the rough, so let's say smooth. All the time I was hurting you. Got to believe that I was hurting too. I was born to love. I was born to love. I was born to. You're the only one I can talk to, the only one I can really read. I know you give because you want to. Don't you think it's time you learn to let yourself receive? Can make you smile, can make you sing. Just wanna give back a little bit of what you give. I can sing you a song, play you a tune. I know it's just a little thing, but it's something I do. I was born to love. I was born to. I was born to love. I was born.
was born to love you. I was born to love you. Keep calm and bigarren kafea. Bai, ezagit badakizu, baina duela egun gutxi gure estudioan, Amaia eta Goiuri ari ziren bata besteari zirikatzen. Goiurik gaur jaizuela eta hortarako 4 lo falta zitzaizkiola. Eta Amaiari grazia egiten zion, ez dakit, honek, falta den denbora lo tan neurtzea. Nola esan, udako solstizio iristeko 3 lo falta zaizkigun honetan guk denboraren mugarri honi heldu nahi izan diogu. 3 lo falta dira goiztiarrentzat. Izan ere lotiakarenok 2 loterdi edo bakarrik ditugu. Ekainaren 21 goizeko 5:00 hasiko delako azkenik, uda. Solstizioa, sol statum edo eguzkia geldirik. Nola baita esatearren, nora joan eta handik buelta egiteko. Kultura guztietan une magikoa da, garai berriari hasiera ematen diona. Gauak motz, egunak luze, edo talderantziz, gu ipar hemisferioan bizi garelako, baina hegoaldean negu solstizioa da hurbiltzen ari zaiena. Baina izan iparraldean edo hegoaldean guk Euskal Herrian bagenituen edo baditugu hainbat mito, kondaira, joera, sinismen eta horien inguruan hitz egingo dugu hurrengo gonbidatuarekin. Eta kaso baita ipuinen bat kontatu ere. Ipuin maratoia Guadalajaran bizitzitik dator, Josemari Karrere, baina gurean ipuinak kilometro txoko iraupen izan barko du, bestela luze egingo zigo. Arratsaldeon eta ongit horri berriro bigarren kafera, Josemari Karrere. Bai, arratsaldeon. Maratoia korritzetik zatu zela esan genezake, baina beste modu batera. Egin duzu, burutu duzu maratoia zuek. Korri gazetan, jaiten nuen. Bai, pio bat aldiz gaine, ez? Guain dela 30 urte sortu zen, ez? Guadalajarako maratoia. Bai, aurten 29 urte, 30garren edizioa 29 urte. Urren urtean ja 30 urte, 31garren badin zuedia periko, tan bezala lehenengo urtea, bez da urte bete. Ni pare bat aldiz egon naiz bakarrik, zoritxarrez, porque egia da ipuinen inauteria. Nola kontatu, ez dakitenek edo entzuleek beste alden dauden, nola kontatu zer dan Guadalajara ipuin maratoia? Korrika nola? Nola esplikatzen duzu kanpoko korrika zera ba? Eta azten zaba, pues corremos, se corre de un sitio a otro. Sin parar. Bien, y luego dormir, no, que no para, por la noche, todo. Eta jendea ez du siniste, pero pararéis aún. No, que no para, que es así, que la gente está muy loca. Bau da berdin, baina ipuinekin. ¿Cómo? No, definiciona. Tipi-tapa. Gauta un, ni aurten... Ipuña. Oeratu nahi zeiterrita. Aurten, eta... Joan nintzalako, eta ikestak gaten beste. Baina gelitu zen beste batzuk urteko Lagunak eta Patrizia Picazo eta Guedenak, zazpitan, eta goiz, beste urtetan, gozaldu 8tan, beti dago zerbait. Geliten zu gau pasa, gelitzen zean, 4 lagun, ipuinak kontatzen, txabakeiak esaten, jazkenean berdin dio, zer esan eta gero, esatezu, kontxoa, goizeko amarretan dago hitzaldi bat superinteresgarria. Eta gaudeko saltzen 8tan, ez nahizkoango orain oera ze hitzaldi hori entzun nahi dut, edo beste gauza bat dago, eta azkenean festetan nola, igual, ordu bitan zaude ja, orde bajon, baina zerbait gertatzen da, gora etortzen berriro, eta gero, eta konturatzen zara, ostiraletik igandea, igual 4 ordu lo egin duzula. Bete garaian, orain ja ez, orain ja... Goiuri eta Orain ja bost.
Orain ja bai. Goiuri Tamaia bezala iten baduzu, lo falta kontatzen eta Guadalajaran igual 4 egun egon eta bat bakarrik kontatzen dezu, porque lo falta horrekin askotan ez gau pasa jarraian. Bi gau hotel, eske igual lehenengo gaua ez du merezi, porque bai, nik gertatu izan zai, hotelea agertu ostiraniatu eta hotelea zenbat gau hotelen. Eta horrein duzu... Ez da bat, gauak ez da bat. Motxila usteko lekua bai, Bueno, alako nola baiteko festa handi bat da. Gaina punta-puntako narratzaiek. Aurten Michelen Guyen egon da. Espalditik ikusi gabe. Espektakulo berriakin berria. Lehenengo aldiz gazteleraz egiten zuela. Eta beti bizitza pertsonaltaz, eta bere alaba, eta horrian Oresearen gaineko gauza bat, eta oso polita. Bueno, bida, hileten jek. Horrelako maixuekin. Ara, alboka. Oda, Pontepioa. Leon Bilbauri hartutakoa dago. Hartu dugu Patio de los Leones, Guadalajarakoa maratoia ospatzen dena, eta Leonekin lotura indeu, eta llegatu gara solstize, Mai sasoiko datorre, Turra astear da, datorren astean, eta mai gorostiak dagoeneko... Beti bizikleta montatzeko. Zen. Entzuten ez alboka. Eta Txilibrin bakizu bi albokari handik elitu zen, eta egileak gaina, Txilibrin eta Leon Bilbao, ezta? Biak arratiarrak, baina Txilibrin Bilbaon bizi zen. Txilibrin intzen famatua telebizioan eta zen, hasi zelako Franco garaian. Bueno, azkenek urtean nik batzea izalako, eta bandero jole alako baiten zuen, ufoi moduko bat. Eta errenteko festeta joaten zen beti Txilibrin jotzea. Eta behakin hau ginen, eta esaten zuen batzut, behin esaten zuen. Alguna vez no podía venir yo. Y llamaban a unos viejitos, no sé si conoceréis, a unos arratianos, León y Mauricia. Cuando no podía venir yo, llamaba a unos viejitos. Atxo eta gure abieke guretan, atxo eta gure abieke guretan, azkorea galdute biek murmuretan. Askotan aipatu dugu hemen ez, ipukontalari desente pasazarete hemendik, eta askotan nola urtaroekin erlozionatutako mitoak kultura ezberdinetan. Munduan zehar, bai solstiziok, ekinokziok, eragin handia izan dute betidanik kultura ezberdinetan. Urtaroak dauden lekutan. Zen iguatzen naiz, Kolombian egon nintzenean, eta zizta batek esplikatu nion zertzen negua. Me han dicho que allí, que a veces a la noche es de día, ¿no? A las 10 de la noche. Sí, en verano, pues igual a las 11 todavía está así, sí. Pero en invierno, como aquí, a las 6:30, 7, eta ez un imaginatzen nola ziteke. Eta guk lau urtaron kontzeptua, baina materialetan bi urtaro, udaratan egua. Bai. Eta udaratan egua oso antzekoak ere. Eurien aroa, aro lehorra, ez? Bai, Colombian eta Venezuela hay 2 estaciones. Verano, que es todo el año, invierno cuando llueve. Eta nahi zantziaten, eta Kolombian egondan Buenaventuran, euria egiten, gaueko amarretan, euri zapar, gaueko amaiketan, eta ra. Eta, y esto, ahora como llueve. Claro, es que ahora estamos en invierno. Hortu pareoetan, ez? Valencian ezagola, ez? 2 estaciones, verano y la del tren. Ez? Horrek ere markatzen du asko. Zezu fijatzen zea, igual Amazonia eta hori, alakoak ez daude. Baina jute mazara zeltiarrena, edo islandiara, edo inuitak, edo... Goikaldea, baina tropikoetatik polota. Tartean ez dago, kuriosa da. Lehen aritu gara Josu Iztuetarekin, Erta Amerikaren inguruan, Ertiko Amerikaren inguruan, han oso nabarmena da, urtaroen gabezia baino antzekotasun hori, ez? Bai, ez da, hemen oso markatua da, ez da? En cambio, arbolak ere zordina dira, eta... Guatzen ez bai. Kuriosa, eta horrek ere markatzen du historia mota. Ere esaterako antolamentu sozialaren markatzen du. Inuitarrek, nitak itala bintzat, ez dute printzeen eta regeen, printzesan, ipuinak. Beraien antolamentu sozialean hori ez dago. Horren ez dakate, ez bilatu inuiten zea printzesa eskondu zela, ez da izan
Bea, Grezian... Nik ez dut ikusi, eta... Grezian adibidez, uste dut hain uda solstizioan, denok igotzen dira Olimpo mendira, edo, tradizioz eta garai batean, ospatzen zutenean solstizioa, justu egun hortan, ez ziren existitzen maila sozialak, denak berdinak ziren. Ez zegoen lanarik, eta denok eskubide berdinak zeukaten, behingoz, egun hortako solstizio egunean. Greziarripuin bat azten da, bazen behin herrialde bat, eta denak erregeak ziren. Eta oitako errege batek, Denak berdina, baina mai altuko, berdindutak, oitik, betik ja gaude berdinduak, lehenoztik gane. I am the fire that clears away the old. Landarekin, bai, aurkitu ditzakegu, ez dakit, hainbeste mito solstizioarekin, eta batez ere zeltiarrak edo lita solstizioa loratzen, badaude landare batzu justo loratzen direla solstizioarekin. Hemen garoak esaten dute bai hori egiten dutela, adibidez Ukrainian edo, eta esatute hartzen, jasotzen badituzu horrelako lorek gau horretan, edo egun horretan, bedere potere guztiak mantentzen dituzte, eta oso magikok, oso edabe magiko prestatzeko, eta horrelako gauzak. Gu bezala, loratzen jara San Juanetan. Bakarrik, gau magiko hau eta bakarrik loratzen garela. San Juanetan, San Pedrotan, santo guztietan. Santoak. Bai, hemen gero, eske justo, ikizan da gero, pentsa, badago tradizioa guzkiarekin, eta guztiaz azkenean solstizioa zer guztiak guzkiarekin, ez da? Eta kuriosoa da nola eguzkia zer ikusi dauka bizitzarekin. Horregatik dena da loratzen da, uda dator. Eta goatzen nahi nintzen behin itzaldi baten errentean eginen. Eta Jose Azurmendi aipatzen zuen Vitoriano Gandiaga, ez Vitoriano Gandiaga basarri batekoa, Bizkaiko basarri batekoa, hor galdua. Eta esaten zuen, noski, zela oso mendikoa, Vitoriano Gandiaga oso arrantzu zegoen, baina zen, esaten basurde bazen duen. Eta nola, gurtzen zuen eguzkia, eta esaten zuen, zu imaginatu ilunpeta zaudela, ez da, basarri batean, aitak kandelakin aurrak oheratu, eta derrepende dena iluna da, eta dena dia zara eta goi Jose Arratibelek esaten zuen, ez, orain ez da iluna ezagutzen, ez da, dena iluna da, dena, ez da gizer, eta esaten zu imaginatu alako aur bat, lehio txiki hortatik, egun azten den, eguzki azten dena, horren bizitza dator, ez da, eta dena beldurrak eta usatzen dira, eta errepende, horrela ikusita, ulertzen duzu, zergatik eguzkia da alako, dauka alako indarra eta bizitzarekin lotua dagoen, ez da? Zeltiarre, litak esan nahi du zua, uste dut. Eta landarena esan duena, etorri zai burua, Katalunian nahi ratazia, deno probatu dugu ratazia, ez? Katalunian horrelako menjunge prestatzen duztenak. Beraiek esaten dute, ratazia honena egiten da San Juan gaueko belarrekin. Bai, hori esate dute, San Juan beratzen utzi berriak gauza. Zegero ere, dago uraren prozesua, garbitzalea. Zergatik Eliza Katolikoa jarri zuen San Juan bataiatzailearen eguna, egun honetan. Zazkenean San Juan bataiatzailearen garbiketa hori pekatu originalak entzeko, eta bakizue Adan eta Eva egin zutena, eta guzti hori urdan dena markatua gaude jaiotzez, eta orduan horregatik Jesukristo horretikan zea dena inorez dago zeruan, ze pekatu originalekin ezin da sartu Abraham eta guztiak ez daude zuran horregatik profeta guztiak, ez da orduan San Juan bataiatzailea etortzerakoan bataiatzarekin pekatu originalak entzen da, ez da? Eta horrek zer esan edu, garbiketa eta gaur egun jendea joaten da, San Juan Iturrira eta lakoak, garautxoak entzeko, hau da, nolabite purifikatzera, ez da? Eta kristauak oso ondo intzuten hori, total joango da San Juan Iturrira berdin, jendea igantzira, ez? Hori, leheno iturriotz, edo iturri ez aizer, eta jartzen dugu horreti San Juan, eta jazta. Zua eta ura, Finlandia, Laponian argi da, kate hori egiten da zua, zutegeta eta sauna. Bere bertsioa, ez, purifikatzeko alde batetik, eta zua. Eta gainera ustez saratatxua, kriston saratateatzen dute gabortan, izpiritu txarrak ies egiteko, dorlako. Bai, hemen bezala, algara ere. Joaldunak ez da.
Ba, ez hori, kuriosoa, eta zenbat esaera, eta hori badu bat eguzkia mandrea badoa bere amagana, ez? Nola, eguzkia mitologian femeninoa da, ez? Eta beti, orduan, jendea, mutil bati eki jartzen badiozue, da izen femeninoa, eguzki bezala, beraz ez hartu erdarazko referentziarik. Eki eta eguzki sinonimo dira, eta, ez? Hau, esan behar nuen, ja proetxatu da, gaia, eguzki eta... Hori bai, hori jakin da mutilari jarri nahi badiozu eki ez dago arazorik. Baina behintzat jakin. Hori da, ez da... Gure mitologian... Maskulinoa eki eta... Genero binarioaren giroan emakumezkoen alitzatekela, bai. Esan dut ez daka, ez da... Eta gero badu, ez hemen bilatu ditugu batzuk oso politak, ez eguzkiarekin, bata... Ez du zer ikusten solstizioarekin, bai eguzkiarekin, eta Benafarroan edo inaut edo, norbait inaut edo, ditzen dute igual galduta dago, ez dakite, baina barandean jasoa da, eta inaute egur egiten ari zaigu. Eta bero handia egingo duela, eguzkia bera egurra egiten nahi dela berotzeko eguna. Ez, horrez, bero dator. Egurra egiten nahi zaigu. Eguzkia sorkuntzarekin eta mitoekin, solstizioarekin batera bai, Inti Raimin, adibidez, badagor lehen emakume eta lehen gizona jaio ziren Titikakalakutik eta eguzkia sortu zituen. Eta orduan birakotxa etorri zan eta izena eman zion eguzki horri. Badago, Egiptoko mitologian daude, asko gustatzen zetan. Da bizka brutala, baina bi teoria. Mitologia guztietan eta sormenerako behar da entidade maskulino eta femenino bat, ezta? Hau da, sortzeko. Zer da problema jangoikoekin beti gizonezkoak dira, normalean. Orduan, gero, jarraitzeko bidean, behakarrik ezin dut egin, ez? Eta eguzkia, ra, ez? Esatu, bi teoria daude nola sortu zen olako beste personajeak, beste maskulino eta femeninoa. Eta hotzu esaten zuten, teoria batek esaten du, doministiko egin zuela eta mukietatik atera zitzaiola alako jainko gizonezkoa eta jainkosa, ezta? Eta hortikan jaurduan reproduzitzeko eta zen problemarik hori berzio bat. Eta beste berzio, narratxagoa esaten, zegoela aspertuta, eta orduan hasi zen biolina jotzen, ez? Kanpaia jotzen, ra. Eta isuri horretatik, eta zela jainkoa eta jainkosa, eta hortikan orduan zuek gau geratzen nahi zuen. Hortik dator ra, izena, ra. Hori Egipto. Power of the sun, I honor you this night. Leap across the fire, keep our spirits bright. Power of the sun, fire in the night. Zure ustez, adibidez, zuarena, urarena, hainbeste kulturetan, hainbeste leku ezberdinetan, gero sinkretismoa, erlijioa dator eta dena batzen du, edo dena... Oso sinkretiko gara, konturatzen gara ere, kultura guztiak nuztutez, baina jatorrizko mitoak uste dituzue antza daukatela? Bai, azkenean da naturaren observazioa, ez? Eta azkenean animista. Eragin bera dauka. Eguzkia, beti, inti eguzkia, hau da, bizitza sortu zuen, ra, bizitza sortu zuen. Hemen leku batzutan eguzkiari jangoikoaren begia esaten zaio, ezta? Nolaite kreazioarekin zer ikusi dauka, azkenean eguzkirik gabe bizitzarik ez baitago, ezta? Hori Bulgariakoa, uste dut, eguzkia eskondu behar zuela, ez? Eta orduan antolatzen festa bat, konbidatu zen animali guztiak, eta orduan etorzien festara, ze ondo, eta txoko batean zegoen, trikua,
denako festan lehoia dena, harri baten kras, harri baten jaten horra kras, dena. Zegu zergatik hor triste basea, hemen kriston festa, eta ez utziaz, eta hor kras, eta azkenean dena, ia baizu behan kontra, eta eguzki etorri zen, eta zergatik zaude, arriba jaten, men, eta intriste, ara, zu eskonduko zea, eta orduan aurrak eduki nahi itxuzu, eta orduan aurrak edukitzen dituzena eguzki bat beharren izango da hainbat eguzki egongo dira, ezta? Orduan, eta hainbeste eguzkirekin dena lehortuko da, idortuko da, eta ni hasi nahi zoitutzen ja harria jaten, zure hori ailegatzen denean, orduan eguzkia bere gela joan zen, eta pentsatu zobeto, eta etzen eskondu, eta horregatik dago eguzki bakarra. Eta zure ustez etorkizuna bide euskal mitologiarekin eta adibidez. Guain egiten badu akelarre bat San Juan gauan edo zein herrietan, eta agertuko dira gure pertsonaje mitologiko guztik dantza batean, ez dakiz zer, separatu behar dira mitoak, dena balio du? Nik uste dut Tolosak, Juan Gargamendia Larrañagak, Tolosarra, sortzez bada, beha baitu alago liburuzka batzuk pensamentu magikoa, Euskaldun pensamentu magikoa. Eta nik uste dut alde hortatik behiratu, bado pentsamentu magiko bat. Eta logika guztietatik kanpo, baina bada logika bat hori badakizu ipuinetan, ezin duzu edozer gauza edozen moduan egin, neizta gauzarik harrigarria, nik batzei zaur batek ipuin bako ondatzen, ikazuela batean animalipia sartzen zela, eta zen da igela, eta esagutxoa, eta alako batean azeria sartzen eta hor batean, ez beha, azeri bat, ezin da sartu kazuela batean. Ordu arte, animaliak hitz egiten, beste hori, azeri bat ezin da sartu kazuela batean, ez? Eta esan duzu, nun dago hemen logika bat, badago logika bat, animalik hitz egin dezakete, baina kazuela batean azeria dago, otxoa ezin da sartu. A mi no me engañas. Orduan badaka logika bat, eta pentsamentu magikoak ere badauka bere logika bat, eta bere zergatiak, ez? Eta nik uste dut mitologiak, kontu guztiak, ara, orain entorren etzuten Radio Maria, barkatu, nahi zergatia. Kompetentzia zuzena dugu, Radio Maria. Bai, seguro. Eta Jesusmaren roiakin, eta ez da, iruzteko baiz bat edo. Eta, ezen, Biblia eta ezin da sinistu Jesus egon zela Indian dago teoria bat Indiatik ama urtetiko eta marra arte agertzen dela nun egon zen eta bueno, claro, hasten zu Jesusen figura eta increíble, ez da? Zer da heroi bat kultura grekoan? Heroi bat da jainko baten eta mortal baten arteko aurra, ez da? Hoi da heroia, klasikoa. Un semidios, esan da, Herkules, ez da, baitu potere batzuk, ez da jainko bat, baina ez da mortal bat, eta botere gehiago ditu zergatik, ez? Eta zer da Jesukristo? Ez? Hain justo, ez? Jainko bat, Zeus, eta emakume baten arteko, eta gainea hori sin kontato karnal, hori la lluvia dorada, dago horrelakoak, eta repente atatzen da tipo bat. Lluvia dorada, Radio Marian ez dute ipatu ez da. Hori mitologia greko, benetan horrela gertu zen, hortik dator, ez? Zeus, lluvia, alako bat. Eta orduan, claro, de repente zer da Jesus? Oda, jainko baten eta mortal baten arteko elkarketa baten ondorioa, ez da? Eta zer da, oda, ditu mortala da, gizakia da, baina gizakia baino botere gehiago ditu, Herkules bezala, eta horren fantastikoa da, horrela ikusita, gertazea pentsamentu magiko hori beharrean, esan ditu zioten teologia, baina bestela, eta horrela begiratzen dituzu gauza badakate interes asko, eta hemen ikustu da berdina eguzkia, hor hilargia, zergatik dituzten izen horiek, zergatik bestea gaude alakoak, zergatik Euskal Herrian piramedian goien dagoena da femeninoa, Mari, ez da? Eta ez da gizonezkoa, ez da? Ez da maskulinoa, ez da? Zerbaitetarako balio du, baina interesgarri, pentsatzea. Ez da, talaka gauza, ara. Eta hor, nintza egiten dut, ez hori. Justo ari garantu. Nerekin galdera gutxi, nerekin moldatzen zeretan.
Hor, bau, lekeition eguzki dantza izenekoa. Bakizue, San Juanetan eguzkia dantzan ateratzen dela, ezta? Hor, momento bat eguzkia dantzen ikusten dela. Eta hori, ahotsa punta eusen, badakate, nongo gizon bat apuntatu, mutrikoko, gizon bat esplikatzen, bere itonak esaten ziola, nola eguzkia dantzan egiten zuen San Juane egunean, ez. Orduan, bera, mutikoa zela, hartu zen, astua, eta zagoa, eta joan nintzen, eta antxe, eguzkia goian zegoela, noiz jartzen zen dantzan, noiz jartzen, eta ikusi nuen, mugitzen zakara, hainbeste denbora, eguzkiari begira, da zer gauza horrek gontzela, kontatzen dira. Eta lekeition, emakumeen soka dantza moduko bat, eta eguzki dantza egiten da. Dea, mazazpigarren mendean, zegoen dago dokumentatuta, eta ez zituzten 3 momentutan. Goizean, albakue da errezo baten ostean, gero guardian, beste errezo baten ostean, meza ostean, eta arratsalean errosarioan ostean. Eta justo, lehenengoa da eguzkia sortzen denean, eta errosarioa da eguzkia sartzen denean, eta erdikoan da eguzkia goien dagoenean, ezta? Sinkretismo bat, eta emakumeek dantzatzen dute, hori, hasi ziren San Pedro egunean, kaxarrankakin, berriro rekuperatu dute, eta San Juan egunean dantzatzen dute eguzki dantza, ezta? Eta zaten, ze gauza polita daude, ez da, polita da, pentsatzea, gero igual buruak jaten du horrekin disfrutatu barrean, eta ze logika dauka, ze logika. Ez du behar. Fantastika bat dauka, ez logika bat, ez? Hori Nobalisek esaten zuen, eta nizut. Uste duzu, oso ezberdina direla, Euskal Herriko herrialde ezberdinetako tradizioak eta? Edo gutxi gora bera denak? Ni uste dute, era bere. Hemen apuntauzu beroan, Benafarroan, eguzkian, eta alatzen da izena, nik uste dut hori esateute, nik ez da egite, ni GB justo borratu nuen, baina dena kultura zeltatik edo indoeuropatik datorze. Gauza bera da, hori lauburua dela, kalabazak denak, hori zeltak, kultura indoeuropeo, eta eguzkiaren gaineko zea guzti hori, hori ikusten da, bai Bretañan, bai beste lekutan, antzeko gauzak, dantzekin gertatzen da, zu zinta dantza, bakizu zinta dantza hori esan, hau hiper euskalduna, ez da? Ikusten txuzunean ungaroak, polakoak, ez da ginongoak, dantza berdin egiten, txik guztatzen, ostras, ze galdu dut bidean, bazutan arbol baten, etorran hortaka representazio bat guztatzen, interpretazio bat, behan egite dute berdin, ikusten zu gure dantza dela hiper gurea, ez da zer, dantzatzen ez da ginu, ikusten duzunean, ipuinekin, egin da, ez hau da gure ipuina, Andaluzian berdin kontatzen dute, hainbeste euskaldun jontzien Andaluziara, edo Rusian, edo Afrikan, eta zergatik ematen dago, ez da? Hori folklorerekin asko gertatzen da, ez Europatik barrena edozein folklore jaialdi topatu eta melodiak, berak, oinarri harmonikoak, oso musikaren esparru mugatutik abiatzen dira, ez? Eta dantzekin ere, nik uste dantzari izan gabere antzekotasun ikaragarriak somatzen ditugula. Euskaldunak hainbeste mugiteaga mundutik, ez? Okerrena da, inork entzun eta horra buruarekin egingo lukela, noski. Kontatuko gauzatu iparraldeko bateko. Geniala, ere. Benafarra, baserri batekoa. Baserritarra. Oda, frantsesa ikasi zuen, onditan, ez? Gurasoak, entzeten jaino. Eta behin, abertzale bat, ezta? Hemen, egualdean, Tolosa aldeko ingurukoa. Eta, eta zu euskalduna zara, eta erita, euskalduna, klaro, hainbeste jende joan zen hemendik gerra garaian iparraldera, eta errakatu. Zerritarra nahi neguraza, ointan amona zu bezala. Benetan? Oso fuertea da. Ostra, hori bai mitoa. Eta ez indo-europearen aurrekoa eta ostekoa, hau bai mitoa. Mito garaikideak. Nola zautzen dugu gure herria, ez? Nik uste dut azkenean,
Dena, eta hori puinetan gertaz, eta hori, ez? Azkenean da, observaziotik egiten da, ez da? Eta observazio horretatik ondorio berdintxuak, eta eguzkiarekin, hobeto gaude eguzkirik gabe, tximistarekin beldurtzen gara, trumoiak zeinek eragiten du, trumoiak, ez da? Tximista zeinek eragiten du, zezuk ez da, imaginatu horrein dela 5.000 urte, ez da? Tximista, horrein ez dugu zondo, ulertzen, egun oraindik ume bati esplikatzen, txokatzen direla, eta erabiltzen ditu. Lainuak ez dira, da gaza, ez da ezin dira txokatu, frikzioak eta azten zu globo batek egiten zu horrela, nik entzun lagun batek esan dit, dauela jainko bat goian egiten du tximistak horrela bota. Bale, bai, horrela da, bai. Aizu, eta guain egiala, hola, ipuinak, kondaidak, ezakize, gaur ez direla da. Eta goiuri zago ipuin eskatzeko. Baina badago. Baina, eta nigo goretzen naiz. Eta ni... Orduan, nik erabiliko eta Amaiaren izena, nik nahi ipuin bat, baina esango dut. Amaiak nahi du. Karo. Karreri ipuin bat kontatuko ba, ose. Honea etorrita tolosaino, ez? Tolosaino etorrita zen, tejak. Baina teiatukoak, gorra badiela. Hori bakik tejak, hori orain dela... Bero urte arte uste dut, orain dikan egiten zola jendea. Nik urosoi galetu eta ez da, txela oso ondo batzen, baina alako zerraite. Bakik, emakumeak aurra izan da gero, kuarentena, etxetik atera gabe, egon berzutela, etxetik atera behar zutenean, derrigorre zerraitera, erosketa zerraitetarako, teila bat jartzen zuten buruan, eta horrek esan nahi zuen, etxe barruan jarritzen zutela. Ai, ama. Eta hori orain dela, osate jate, berraita gutxe urte arte, leku batzuetan mantendu zen, teila batekin kalera atera, ze teila seinalatzen du etxea. Orduan zu teila buruan jarrita, etxe azpian zaude. Wow. Ona? Wow. Interesante, bai. Beraz, hemen Tolosako tejak jaten baitzozu. Tolosarren horrek esan edu, Tolosan beti sentituko zela etxen bezala. Beraz, oso abigitxua gara, gure teiak oparitzen ditugu. Bueno, Jose Mari, esan dakoa, behin Tolosara etorrita teiak eraman, ez baina ipuin bat utziko duzu. Ekarri dut zerbaite, ez? Obi? Bai. Obi? Ze, nola, orain, jendan editu ipuina oso alperra da. Kutsatxo bat dauka eskuetan, batzuk ez zaudete ikusten streamean, baina kutsatxo txiki bat ekarri du karrerek, auskalo zertako. Hortxe ari gara ikusten, pixkat altugo, Jose Mari, pixkat altugo. Hortxe! Perfecto. Ez? Eta beste xorrotxo bat, barruzkoa edo. Orduan, ni asko gustatzen zait, ni zaipatuko konuen, edo zu segrazio Rodari, ez? Jani Rodari, dago... Maiz aipatu dugu. Bai, hori. Maiz aipatu dugu. Nire panteoian, daude Iribar, Jani Rodari, eta beste bat. Orden horretan, ez? Iribar eta Rodari. Jani Rodari, ez? Eta orduan, asko zautuko zugal jolas egiteko ipuinak, zori, euskera zorin dela pilo eta atrazuten, eta horretan, Jani Rodai plantatzeu du gramatikala fantasian, egun batean norbete animatuko euskaratzen, eta hor joko batzuk ezaguna diaz, euskaldi egiten abiltzen da, binomio fantastikoa, hau da, bi hitzeman, mikrofonoa eta liburua eta ipuin bataz bat, ez da? Edo beste, kapuzita, helikopteroa, alakoak, ez? Orduan, ni asko gustatzen zait jokoiek. Eta, hau da, imaginatzen, eta gramatikala fantasian plantazietu ipuinak, eta gero 3 amaiera mateitu, zuk aukeratzeko, edo zuk asmatzeko, ez da, eta usten du. Eta esan duzu, ze kabroiaren tipo hau, ez da, lanik ez egiteagatik, ez? Zeta pedagogikoa da, ja. Eta orduan bagizu ni Marxen koñatuaren kuadriakoan ezela, el derecho a la pereza idatzi zuena, marxista bat, lan egitea ez da derrigorrezkoa. Biharra da, bizkaitarrako bete zatute. Biharra, ez da, biharrean nago hori da, lanean ez, biharrean, ez da. Biharrak ematen du lana. Orduan, ekarritu gauza, eta orduan, nola asmatu ipuinako zer egin, nola gauzekain. Orduan, nola orain udan dator, eta itzen dugu solstizioa, azten da jendea, bidaia. Orduan, ekarritut bi gauza, bi minimo, gauza gehiago nitu, bi gauza, 3, ekarritut bestea. 3 gauza. 3 gauza. 3
laugarrena. Eta gero baitut harri batzuk ez da nitzergatik. Bai, hori da. Ostia, lokroinon egiten, bai. Horren baten ez errekanti ditudan. Bueno, eta hau, da, musu gitarra edo, ez? Orduan, zer behar duzu zu udo honetan? Zuk historio bat bizitzeko, bidaiatzeko, edo, zera, behar duzu minimo hauek, bai, honekin modazken dut. Lehenengo, behar duzu, brujula bat, iparrorratza, ezta? Iparrorratza, jakiteko ze direkzio hartu behar duzun. Importantea da, ez, baina laguntzen dizu, ezta? Zu, ez, joan hemendikarea, historietan ere zintzara galdu, behar duzu, noa dikoa historia, ezta? Noa dikoa, hau da berdin. Eta ordan hemen markatzen duzu, aruntzan dikoa, iparra, ez? Eta alba da, nez hasiko zori ja, kopiatu ziaten hori Piratas del Cariben hori deseatzen zen zuzunekura, baten zarela hori kopiatu ziaten ordan. Brujula bat, ezta? Norabidea bilatzeko. Eta zer da hori? Eta bat duzu? Ara... Katalejo bat. Ezta? Bai. Zergatik zezu, hemen baizu nora, eta hemen ikusten zu direkzia, baina hemen nora zoaz. Eta zuk ikusiko duzu, zuk ikusi nahi duzuna. Eta berbada pertsona bakoitzak ikusiko du zerbait ezberdin. Behar duzu hau, eta horren joatezu, aruntza, eta antzer dago, kontxe, hori dago, aruntza nikoa. Ezta? Hau. Eta ero, behar duzu hau, dela... Ez aspertzeko bidean. Oso importantea delako, segiten bidean, joango naiz honekin lata maten, eta, norbaitekin topatzen batzera, utzi jotzeari, zebestela, ez dizu kasorik egin, ostras. Hori, eta honekin, edozen lekutara, joan zaitezke. Eta alasek mutiko batek hartu zuen, bidaia bat egin nahi dut, eta hartu zuen bere iparrorratza, hartu zen bere katalejua, eta hartu zuen bere musu gitarra. Sartu zuen, eta horrekin lehenengo gauza, nora joan nahi dut, hartu zuen, eta aukeratzen duzu. Dituzu, lau aukera. Iparra dago, iparra, egoa, eta hemen noletxasoik ezakazuen, ez hain nola asmatzen duzuen. Nire txan oso horrexara, Jaizkibel, San Marcos, Aiakoarria... Hemen, ene bat errepide daukagu, atariko hau ene bat zaharra zen, eta... Aruntza iparra, aruntza egoa, uzturrera begira ekialdea, eta erniora begira mendebaldea. Gutxi bera, zehaztasunak, xeetasunak. Ni nire balkoetik uste dut eguzkia ateratzen, Endai aldetikan, eta gero Aiakoarria, dena garbi-garri dago, Jaizkibel, eta atzean San Marcos, ez? Bueno, orduan zuk hori dakazu, eta aukeratu ezakezu, ez? Noa joango naiz, orduan, segun eguna zer dakazun, hauntza, eta baten zer hauntza. Juan, aspertzen zarenean, jotzen. Eta alatxe, mutiko atera zen, ez? Hartu zuen bidea, eta Juan. Halako batean, hartu zuen, aspertzen hasi zen, eta hasi zen, musu gitarra jotzen. Bidea harinago egiteko, segi, brujula begiratu zuen, orain aldatuko dut, baina iparralderuntz joan naiz, hauntza asko, eta baina Donostia gertu ezan ez gehiagi, orduan bidea, joango naiz ekialdea, eta ekialdea joan, eta zantzun, denbora asko geldituko te da, o zerbait zer izango dago, zer egongo da bidean bestaldean, eta zen katalejoa, bilatu zuen horrela, eta repente, bere urpegia, alago, argitu zen, ez da ikusi zuen arekin. Ja?
zuek orain jarraitu, bakazu oporrak datoz, zer ikusi zuen, joan zen, dena egina. Gora Romari. Irudimenerako. Guargunden jabiak flipatuta, maia zaiz ikusikote zuen. Jose Mari Carrere, gu jarraituko dugu imaginatzen ikusikote zuen. Gaina zuentzat, barkatu baina da, orain, zuek, aramen dituzte liburu pilo bat. Amaitu historia hau, eta historia honenari edo pazientzia duenari, ja emango jote bat. Gainera gaur ikastetxe asko azken eguna, así que bai da. Amaia, adibidez, Katalejoaren bestaldean, egon ziteken Rabindranath Tagoreren liburu horren izenburua. Ipurtargiak eta txoriak. Baina kaso ez dakit, Kontxita Beitia, arratsaldeon, ze egon ziteken Katalejorren bestaldean, ze topatuko tezuen bidaiari galduak? Hementxe dago, entzuten. Banekien, hor zintzari zinean entzuten. Bai. Baina ze gontziteken Katalejoaren bestaldean ekialdera begira? Zuk bururatu edo ikusi alduzu zerbait horre? Jose Mari Carrere kontatzen ari zen? Ni bakarri begiratu dut iparraldera. Iparraldera asko ikusteko dagota. Eta ze ikusi duzu? Iparraldean azken egunetan gauza asko izan ditugu ikusteko, mugaz bestaldea dugun herriaren zati honetan. Bai, oizen, gauza asko izan dira, baina natzo adibidez, iparraldeko neska mutilek gauza garrantzitsu bat zuten egiteko, basua, eta hortarako oso prestatuak dira. Eta lehenengo zatian, behintzat, filosofia zuten. Eta debekatuta dute, baina euskaraz egin zuten azterketa 40 bat ikaslek, bai. 40 bat edo elkartu dira horrela egiteko. Debekatuta dute, eta badakite ez dietela zuzenduko. Beraz, begiraz, ze ausardia, ze sinismena euskerarekiko, ze poltza alde batetik, biturra bestetik, nolateako dan, eta, bildurrez, baina, beren nota media edo hori, nahiko ona omen dute, eta dena kontatzen da. Eta, behintzat, importantena da, kursoa ez galtzea, hori izango litzateke desastre bat, baina, erabaki hori hartu dute, beraiek irakasleekin, kontatuko dizuet, irakasle batzuk ere egin duten, eta gurasoek ere, hor, nik uste dut indorra handia eman beharko zietela, ez hori egiteko. Kontxita, gurasoen gaiari helduko diogu segituan, baina galdera badauka zuretzako. Hor, inoiz hemen hitz egin dugu desobedientzia zibilaren inguruan, eta zure eskutik ezagutu genuen intsumisio mugimenduaren muginean. Guraso zineten horiek intsumisio mugimenduan nola bizi izan zenuten, eta badago hemen, ez, intsumisiotik, badago hemen desobedientzia zibiletik? Hau da, intsumisioa utxutxa, erabat, Osa, irakaskuntzan beti bidiren insumituak, eta hau indarkeri gabeko desobedientzia, hori da insumisioa, eta indarkeri gabeko desobedientzia, baina desobedientzia zibila da, eta argita garbi dago hori horrela izan dela. Baina gainera, gero, azterketa egin ondoren, jarri ziren, 40 horiek, eta beste batzuk laguntza juntzitzaien, eta neska batek eta mutil batek prensa horre bat eman zuten, eta gauza oso politak esan zituzten. Begira, nik jaso ditu datzuk, eta neskak komentatu zuen azteko, filosofiaz, euskeraz ere, hitz egin daiteke. Ni gogoratu naiz, gogoratzen zaten, abazterki igual jaio gabe zinoten. Baina, Suarezek, Franco ondorengo lehenengo presidentea izan zanen Espainiko gobernuan, esan zuen, euskera, bai, ondo dago, ia ikastolak, ia martxan zuden, ia oso indatzut, gara jatan.
baina noski, ez zuten esango inoiz zerbait esan daitekela fisika kuantikari buruz euskeraz, hori ezinezkoa da. Ba, filosofian ere, nunbait, norbaitek komentatu du filosofiari buruz ezin ditekela euskeraz hitz egin. Eta horregatik honek esaten zuen, euskeraz ere hitz egin daiteke. Gero, esaten zuen, ekintzetara pasako gera ikasleok. Ez dute zuzenduko gure azterketak, baina hala ere jarraituko dugu horrela egiten. Eta gero, Frantziak heriotzara kondenatu ditu hizkuntza gutxituak. Eta guk defendatu nahi ditugu. Euskeraz gurea delako, euskeraz baliatuz. Hizkuntza guztiak. Nire aldetu nun, ia beste hizkuntza gutxitu guztiak egin duten horrelako mugimendurik. Eta badirudi ez dagoela inbeste indarrik, eta ez dagoela, ez dutela. Zerbait egin omen dute aurreko urten batean, baina, bueno, uste dut ez izaiela oso ondo atera, baina pauso bada eta badute eredu bat jarraitu nahi balin badute, edo alba dute, denak ezin dute jarraitu, ez? Ikusten da bide hau hartuta dagola eta nik uste da gelditu ezin izango dela, Gero, eta gero oso polite esan zuen motilak, ikastorak zuen baimenik gabe eraiki zituzten, barruaino sartu zitzaidan, benetan. Borrokari esker, baina, gurasoek eta gaztek eta zarrak eta danak bilduta borrokatu zuten ikastolak martxan jartzeko. Hombre, hori entzutea, inbeste urteen burura, benetan bihozaren, baina erdian eta inguruan, eta dena jartzen zaiten eribintzat, eta beste batzuei bai, Gero, esaten zuten, ez dugu zuen baimenik eskatuko, eta azterketak euskeraz nahi ditugu egin, eta euskeraztu irakaskuntza zabaldu nahi dugu. Eta, bueno, esaldi hauek oso era 5 batean esan zituzten. Eta gero, irakasle batzu, kolegioetakoak, bakizute, biak ikastolatik irtetzen diranean, egiten dutela beste urte pare bat, edo horrela kolegio deitzen dioten batean, liseora pasatu baino lehen. Eta gero, eta kolegiotik ateratzen diranean, han ere, gero, liseon sartzeko brebeta egin behar dute. Brebeta da beste azterketa bat. Beste, errebalida bat gure garaian, olako zerbait ez. Eta hor ere oraindik erdia lortu dute euskeraz egiten. Baina beste erdia arteraz egin behar dute. Eta brebeta hori zuzendu behar zuten irakasle batzuk, talde mordoska, ukatu egin dute zuzentzea. Frantzesez dagolako, orduan, ikusten da hor, bai irakasle aldetik ere, zenolako borroka eta zenolako laguntza ematen dieten ikasle hoiei bere eskaera 5 eta 5 honetan, ez? Nik pensatzen dut hor badagola azia erabat ere induta baizik eta azita eta martxan eta nik uste bere frutuak lehester emango ditula. Eta orduan, elkartasun hori nik uste oso garrantzitsua dela eta nik 40 urte ikasle izan diran horiek, datorren urtean gehiago izango dirala, zalantzaik ez. Edo ia ordurako konponduta dago arazoa eta basoa euskeraz izango da dena. Nik uste dut urte osoa ere hortan ibiliko dirala, pentsatzen dut. Eta pentsatu nahi dut. Eta insumizioa, argi eta garbi dago borroka honetan. Aipatu duzulen Suarezen pasarte hori, uste du ni orduan nintzela jaio, baina okerez banaiz Pedro Miguel Etxenike izan zen, ari erantzun zion zientzialaria, ez da? Ramon Etxeberria. Jose Mar... Hori esan zuen
fisika nuklearra, eta ordurako Jose Ramon Etxeberria ari zen ematen unibertsitatean euskeraz fisika nuklearra. Fisika nuklearra. Eta esango zut gauza ni orduan jaioan nintzen. Jaio zinen. Eta filosofia ipatu zu, eta gila da, guk lortu ditugula euskalduna gauzasko egin ditugulako, legean gainetu. Eta, esan bezu, ni Errenteko Institutuan lehenengo euskara taldea BUP euskeraz ematen zen lehenengo taldea instituto publiko batean, ezta? Uste Euskal Horrozoan. Bai. 77an, Paturki, Zulola Balber eta molatu zuten Euskalduna bildu, eta filosofia, eske guatu nez, filosofia uste dut bigarren o hirugarren bupen ni euskeraz eman nuen, eta azterketak euskeraz alfabetizatzen ari ginen bitartean. Filosofia, euskeraz, latina ere euskeraz eman genuen, guazen ez, gaina latin irakaslea zen Izabako euskaldun berri bat, eta latina ematen zuen euskeraz 77an. Eta Basurko, eta filosofia esan duzunean, eskenik ez dut ikasi filosofia gaztelaniaz, instituto publiko batean. Ez, euskeraz batean ikasi. Baina, bitartean, hizkuntza eraikuntza bat izan da, ez? Bai, guk ez genituen erabiltzen, bai, noski. Eta nola jundan, haunditzen, eta ella edo zer gauzetarako gaigea euskeraz itxegideko dena. Hizkuntza lehen, baserriko eremuan edo zegoen batez ere, eta urte batzutan, frankismoan batez ere, baserria izan da euskeraren gordelekua. Indigena batzuk ere Errenteian ora auzoetan. Baina nik baserritarrei ematen diet sekulako balioa batez ere horregatik, ez? Gordelekua izan dalako. Beraiei esker iraunzun leku batzutan, beste lekutan galdu egintzen zeharo. Eta hemen, begira. Eta, nik uste dut borroka hau oso jarraitzeko modukoa dela, polita dela, ni erabat ez dakit barruaino sartzen zaizte oso askoen gatik, bai insumizioan gatik, eta bai zorreran gatik, eta euskera eraman bidean gatik. Eta bada oso borroka berezia edo oso ausartan ere ustez adinagatik ere. 18 urterekin orain denok izan gintezke insumiso edo ingenezake bestelako erabakirik edo ez. Baina 18 urterekin ia norbera bere jabezten egoera horretan, gurasoen presioa etxean, ikastetxean, gizartearen kalean, eta zaplus berrogeiek erabakitzen dute hau egitean. Eretzat hor bada beste ezaugarri oso berezi bat, ez? 18 urte, etorkizuna hor dantzan, zer egingo duzun, zer ez, garai horietan bizi den presio berezi horrekin, zure etorkizuna aukeratzeko, denbora ez galtzeko, erlojua dagoeneko martxan da, eta zuk ezin duzu urte bat inolaz ere galdu bizitzan, eta hori oso gure kulturakoa da, zen mundutik ez da inbeste horrela gertatzen, eta erabaki dute 40 euskaldunek hau egitea, ez? Uste dut hor, badagoela txalotzeko zerbait. Eta iritzi horrekin. Bai, izugarria, bai. Zer kostatzen, frantsesa bakizu, zer kostatzen zaizu. Bai. Ez da garrantzik entze horri, eta derrepende ez garrantzia dauka. Esan Kontsita. Gainera lehenengo zatia jarri omen zuten esplikazio bat ematen, frantsesez. Ezterketa egin baino lehenago, bakoitzak idatzizun frantsesez, jakin dezaten, frantsesa badakigu, baina ez dugu hori frantsesez egiteko. Guk euskera maite dugu, eta euskaraz egin nahi dugu, euskaraz ikasten ari gara bako. Argita garbi dago. Eta hori borroka ederra da. Eta noraino iristen ari da iparraldean, begiratu behar dugu oindala bat urte, oraindik nola zeuden gauzak, ez? Eta nik uste dut hau, borroka hau, geldigabea da, ez? Ezin diteke inolaz ere gelditu, eta aurrera jungo dala, eta nik uste dut, eta irabazia izango degula, laizter. Eta eta ala espero dut. Uste dutor garrantzitsua dela Kontsita hegoaldetik, zapalkuntza horretan akaso konkista txiki horiek gehiago lortu ditugun herriaren zati hontan,
mugaz bestalde diren guzti horiek gure aintzatespena egitea eta ez garrantzia ematea egiten ari diren horri, eta aldi berean, bueno, ez da egitalako babesa edo sentitzea benetan, euskaldun guztiok eskertzen dugula, eurek gure herriaren zatitxo batean eskubide horiek bermatzeko egin duten esfortzua, ez? Bai, noski, nik batzuk saiatzen geha, Twitterra bialtzen, WhatsAppa bialtzen, eta animok ematen jende honi, ez? Eta ikusten merezi dutela eta behar dutela gainera, ez? Ez dela, ikusten balin badute, ez dugula kasok egiten, guk urte asko da maztagu hilagozoiek lortuta. Segitu behar dute beraiek ere bide horretan, eta lortuko dute, ez dago zalantzarik. Nik uste dut sekulako gogoa dutela, ulertu dutela zer lan iparraldekoa izatea, eta iparregoak egindako kutsa bira hori ere nik uste dut han oso barruaino sartu dela, eta horrekin batera, bukatzeko, aprobetsatu nahi dut, ia dokumentala, egina dago, kutsa birako dokumentala, ia egina dago, eta laizter jarriko dutela, ez dakit nola emango duten, zinaretotan, ikastetxetan, orain ia bukatzen dira ikastetxeak, iraila hartzen, baina nik uste leku publikoetan, edo emango dituztela, edo kulturetxetan, edo segurazko laizter ikusiko regula. Kontxita, badatorren ostiralean gurekin izango zara hemen estudioan eta kontatuko iguzu guztia, baina dagoeneko 6etarako segundu gutxi falta zaizkigu eta agurtu bertzaitu guzu, Jose Mari Carrere, Mai Gorostiaga eta Amaia Resende, eskerrik asko guztioi, benetan. Ondo, irurentzat, muixo handi bat. Handi bat zuentzate. Eta aurrera. Agurre guzkia, bestela negarra egiten du beramaren gana joaten denean. Agur. Aio. Astelenan gara bueltan aio. Keep calm and bigarren kafea.